Royeten misterioa, Mor kaleko hilketaken jarraipena, izaten dira gertaera saigidealak benetako gertaeren pare joaten direnak. Gutxitan etortzen dira bat. Gizonek eta zirkunstantziek aldatzen dute gehienetan gertaeren ibilbide ideal hori. Eta hortaz, ez da ibilbide perfektua gertatzen. Eta modu berean, haren ondorioak ere ez dira perfektuak izaten. Halaxe gertatu zen erreformarekin, luteranismoa etorri baitzen protestantismoaren ordez. Novalis, moraliste, ansitzten. Pertsona gutxi da, baita pentsalari sosegatuenen artean ere. Izadiaz gaindikoaren erdi sinestela uso baina hala ere zirraragarri batek inoiz asaldatu ez duena. Kointzidentzia hain zoragarriak gertatzen baitira. Non, kointzidentzia huts gisa, adimenak ezin baititu ulertu. Sentimendu horiek zeren aipatu ditudan erdi sineste horiek, ez baitute sekulan izaten pentsamenduaren indarbetea. Sentimendu horiek nekez desagertuko dira, baldin eta ez bada zoriaren doktrinara jotzen. Edo, teknikoki esaten zaion bezala, probabilitateen kalkulura, baina kalkulu hori berez, matematikoa da huts-hutsik, eta era horretan bitxikeria batera iristen gara. Alegia, zientziarik zehatzen eta zurrunena aplikatzen zaiola espekulazio ukiezinenaren lanbro eta espiritualtasunari. Kaleratzeko eskatu dizkidaten xehetasun harrigarriek, denboraren sekuentziari dagokionez, nekez uler daitekeen kointzidentzia sail baten adar nagusia osatzen dute, eta sail horren bigarren mailako adarra. Edo azkena, irakurle guztiek ezagutuko dute, New Yorken gertatu zen Mary Cecilia Royerren neskatzaren hilketan. Duela urtebete edo, Mor kaleko hilketak izeneko artikulu batean nire adiskide August Dupont jaunaren adimenaren ezaugarri aipagarri batzuk deskribatzen ahalegindu nintzenean, ez zitzaidan burutik pasagai berari helduko nionik berriz ere. Duponten ezaugarri horiek deskribatzea zen nire asmoa, eta asmo hori osorik bete zen Duponten nolakotasuna agerian jarri zuten zirkunstantzia sail azkarri hartan. Banuen beste adibide batzuk aipatzea, baina gehiagorik ez nuen frogatuko. Geroago gertatuek, nola nahi ere, beren bilakaera txundigarrian, bestelako xehetasunetara eraman naute, eta xehetasun horiek indarrez ateratako aitorpenen itxura izango dute. Azken aldi honetan entzun dudana entzun ondoren ordea. Harrigarria litzateke isilpean ustea aspaldi entzun eta ikusi nuena. Madame L'Espanaye, eta haren alabaren heriotzen tragedia argitu ondoren, Dupont jaunak berehala galdu zuen gertaerari buruzko interesa, eta segituan itzuli zen bere ameskeria tristeen usadio zaharretara. Abstrakziorako joera bainuen neukere, berehala egin nintzen usadio haien kide, eta Foborkasan Iermeneko gela beretan jarraitzen genuelarik, etorkizunari buruzko kezkak baztertu, eta lasai-lasai murgildu ginen orainean, gure inguruko mundu aspergarria ametsetan bilbatzen jarraitzeko. Amets haiek ordea eten egiten ziren noizean behin. Aixe ulertuko da Mor kaleko draman nire adiskideak izan zuen eginkizunak zenbaterainoko zirrara eragin zion paristar poliziari. Guztiz ezaguna egin zen Duponten izena poliziako kideen artean. Misterioaren ariak lotzeko erabili zituen indukzioen nolakoa ez baitzion inoiz agertu prefektuari. Ez da beste inori ere niri izan ezik. Ez da noski harrigarria jendeak auzia hau, iaia miragarritzat jotzea. Edota Duponten gaitasun analitikoak intuizioaren sona hartzea. Zintzotasunak, berez, aurreiritzi hori zuen orori egia esatera bultzatzen zuen Dupont. Baina nagitasunak alarazten zion berarentzat interesa aspaldi galdua zuen gai bati berriz ere heltzea. Horrela bada, poliziaren begiratuen obiektu bihurtu zen Dupont, eta ez ziren gutxi izaten prefekturan haren zerbitzuak eskatzen zituzten kasuak. Mary Royet izeneko neska gazte baten hilketa izan zen kasu aipagarrienetako bat. Kasu hau Mor kaleko izugarrikeria gertatu eta 2 urte geroago izan zen. Mary izen abizenek berehala gogoraraziko dituzte, antzarengatik, neska zigarro saltzaile zoritxarrekoarenak, Estel Royet alargunaren alaba bakarra zen. Txikitan hil zitzaion aita, eta haren heriotzaz geroztik eta gure kontakizunaren ardatza osatzen duen asasinatzea baino 18 hilabete lehenago arte, elkarrekin bizi izan ziren ama alabak Rupabe San Andren, amak, Mariren laguntzarekin, ostatu bat gobernatzen baitzuenan. Horrelaxe egon ziren gauzak, harik eta neskatxak 22 urte bete, eta haren edertasunak lurringile baten arreta erakarri zuen arte. Lurringileak denda bat zeukan Palero Jalgo behealdean, eta auzoa betetzen duten abenturazale amorratuek osatzen zuten gehien bataren bezeria. Monsieur Leblanc ondo asko konturatzen zen zer nolako abantailak zekartzkion Mari ederra bere dendan saltzaile edukitzeak, eta neskak gustura hartu zuen gizonaren eskaintza eskuzabala. Ez ordean neskaren amak, ark zalantzak zituen eta harreman hartaz. Dendariak kentsatu bezala joan ziren gauzak,
eta laster famatu zuen denda griset biziaren sarmak, emango zuen neskak urtebete edo han lanean, eta halako batean dendatik desagertu zen. Haren miresleen txundimenerako, Monsieur Leblancek ezin zuen neskaren desagertzea esplikatu, eta larritasunak eta izuak erotu beharrean zeukaten Madame Royet, egunkariek berehala heldu zioten gaiari, eta polizia ikerketak egiten hastekotan zela. Han agertu zen osteramari, astebete igaro ondoren, goiz eder batean, bere ohiko salmaian, osasuntsu baina nolabaiteko aire tristeaz. Berehalakoan eten ziren galdeketa guztiak, pribatuak izan ezik, Monsieur Leblancek erabateko ezeakintasuna argudiatu zuen, lehen bezala. Marik, eta orobat amak, galdetzen zitzaienean, gauza bera erantzuten zuten beti. Landaldean eman zuela azkeneko astea, haide baten etxean, era horretan pixkana isildu zen auzia, eta ahaztu zitzaien gehienei, zeren neskak, lotxagaben jakin minetik libratzeko noski, agur egin baitzion lurrin saltzaileari, eta amaren egoitzaren babesaren bila joan zen berriz Lupa Besan Andrera. Etxera itzuli eta handik 5 hilabetera, neskaren adiskideak guztiz larritu ziren ura bigarren ez desagertu zenean. 3 egun igaro ziren, eta inork etzekien ezertxo eren neskari buruz. 4. egunean Sena ibaiko uretan aurkitu zen gorpua. San Andreko auzoaren ibai ertzetik gertu, barri erduruleko auzo bakartutik oso urruti ez dagoen gune batean. Hilketa honen izugarrikeriak, zeren berehala ikusi baitzen hilketa kasua zela, biktimaren gaztetasunda eta edertasunak, eta ororen gainetik, ezaguna izateak, bat egin zuen denak paristar sentikorren gogoan zirrara sakona eragiteko, hainbesterainoko eragina, hain zabala eta sakona, izan duen antzeko gertaerarik ez dut gogoratzen, zenbait astez, une hartako politika gaiak ere antzarazi zituen gai erakargarri honen gaineko eztabaidak. Prefektuak oizkanpoko lana egin zuen, eta esan gabe doa, Parisko poliziaren indar guztiak jarri ziren kasu hau argitzera. Gorpua aurkitu zen unean, etzen pentsatu hiltzailea gai izango zenik. Ez denbora askoan behintzat, berehala abian jarri zen ikerketari itzuri egiteko. Astebete igaro etzen arte ezen beharrezkotzat josari baten eskaintzea, eta hasieran 1000 libera baino etzen eskaini. Bitartean ahaleginean jarraitu zuen ikerketak, ez beti zuhur, eta jende askoren galdeketa egin zen, sede jakinik gabe ordea. Eta bitarte horretan, misterioaren argibiderik ez baitzen batere aurkitzen, herritarrak nabarmen hasi ziren larritzen. 10. egunean pentsatu zen komenigarria izango zela hasieran proposaturiko kopurua bikoiztea, eta azkenean, aurkikuntzarik batere erdietsi gabe igaro baitzen bigarren astea ere, eta kontuan izanik kaleko istilu larri samarretan gauzatzen hasi zela paristarrek poliziaren kontra beti izaten duten iritzi txarrori. Bere gain hartu zuen prefektuak 20.000 liberaren eskaintza egitea hiltzailearen salaketa lortzeko, edo, frogatzen bazen pertsona batek baino gehiagok izan zuela hartan zerikusia, edozein hiltzaileren salaketa lortzeko, sari horrekin batera zetorren adierazpenean, barkamen osoa agintzen zitzaion hiltzailearen kontrako deklaraziorik egingo zuen konplizeari. Prefektuaren iragarkiak, agertzen zen leku guztietan, hiritar batzorde baten idazki pribatua zekarren erantzita, prefekturak agintzen zuen kopuruaz gainera beste 10.000 libera eskaintzen zituena. 30.000 liberatik gorakoa zen beraz sari osoa. Izugarrizko dirutza, kontuan hartzen badugu neskaren jatorria pala, eta deskribatu den bezalako izugarrikeriek hiri handietan izaten duten maiztasuna. Ziur zeuden denak berehala argituko zela hilketa honen misterioa, baina, argitasuna ekarriko zutela ziruditen bizpahiru atxiloketa egin ziren arren. Ezerretzen atera susmagarri ziren pertsonak inplika zitzakeenik, eta berehala askatu zituzten. Harrigarria ematen badu ere, gaiari buruz argitasunik eskain zezakeen daturik batere gabe igaro zen gorpuaren aurkikuntzaren ondorengo 3. astea. Eta hala ere ezen ez duponen ez neure belarrietara jendearen buruak hainbesteraino berotu zituen gertaeraren aipamenik iritsi. Gure arreta osoa hartzen zuten ikerketetan sartuta geundelarik. Ia hilabete osoa joan zitzaigun, ez bata ez bestea kalera atera ezkinena, ez zenuen bisitaririk hartu, eta egunkariak irakurtzerakoan politikazko artikulu nagusiei begiratu arin bat baino gehiago ez genien egiten. Gek berak ekarri zigun hilketaren aurreneko albistea. 18ko uztailaren 13aren arratsaldeko lehen orduan etorri zitzaigun, eta berandu arte geratu zen gurekin. Haserre zegoen hiltzaileak aurkitzeko ahalegin guztiek huts egin ziotelako. Bere ospea alase esan zuen. Bere paristardoinu bereziarekin kinka larrian zegoen, ohorea bera ere auzitan zeukan. Beragan finkatuak zituen jendearen begiak,
eta ez omen zegoen egin nahi ez zuen sakrifiziorik, baldin eta misterioaren argitzeko bazen. Bukatzeko, hizketaldi xelebre samarra egin zuen, Duponen zuhurtzia izendatu zuenari kunplitu bat eginez, eta zuzenean egin zionari proposamendudarik gabe eskuzabal bat. Zehatz agertzeko libre sentitzen ez naizena. Nire kontakizunaren mamiarekin, berez, zerikusirik ez baitu gainera, kunplituari ahal izan zuen ondoen hauko egin zion nire adiskideak, baina proposamena segituan onartu zuen. Naiz eta haren abantailak guztiz behin-behinekoak izan. Puntu hori erabakita, hizketan jarraitu zuen prefektuak, bere ikuspuntua agertuz, aldizka poliziak jasotako lekukotasunei buruzko iruzkin luzeak tartekatuz. Lekukotasun haiek ezpaiken ituen oraindik eskura, luze mintzatu zen, eta dudarik gabe, oso modu jakingarrian. Nik noizean behin iradokizunen bat egiten nuen, gauak mantxo-mantxo aurrera egiten zuen artean. Duponek, bere ohiko besaulkian eroso eserita, errespetuzko arretaren irudi betea eskaintzen zuen. Elkarrizketak iraun zuen artean jarrita eduki zituen betaurrekoak, eta haien kristal berdeen atzealdera egin nuen begiratu bat aski izan nuen jakiteko lotan eman zituela, gustura bezain isilik. Prefektuak alde egin zuen arteko 7 edo 8 ordu astunak. Goizean, prefekturan, behar genituen deklarazio guztiei buruzko txosten oso bat eskuratu nuen, eta zenbait prentsa bulegotan, gertaera triste honi buruzko informazio interesgarria argitaratu zuten egunkari guztien kopia bana, batere zalantzarik gabe baztertzitekeena kenduta, hause zen, osorik, informazioa. Mariroiet 18ko ekainaren 22ko igande goizeko 9 aldean atera zen bere amaren etxetik, UPB San Andre kalean. Etxetik ateratzean, Mesieak San Eustak delako bati, eta Arise bakarrik, Dude Domsen bizi zen izeba batekin eguna igarotzeko asmoa zuela adierazi zion neskak. Dude Doms hori kaleska labur eta estu bata, baina jende asko bizi dena, ez dago ibai ertzetik urruti, eta 2000 inguruko distantziara dago Madame Royeten ostatutik, biderik zuzenena hartuta. San Eustak hori Mariren senargai ofizialtzat onartua zen, ostatuan bizi zen, eta hantxe egiten zituen jatorduak ere. Ilunabarrean emazte gaiaren bila joatekoa zen, etxera laguntzeko gero. Arratsaldean, euria gogor bota zuen ordea, eta Marik gaua izebaren etxean pasatuko zuela pentsatuz. Halakoetan lehenago ere egin izan zuen bezala, San Eustaki ez zitzaion beharrezko iruditu agindutakoa betetzea. Gautzen hasi zuenean, Madame Royeti, edadeko Andreeria zen, 70 urtekoa. Entzun omen zioten esaten Mari ez zuela berriz ikusiko, baina hitzaiei orduan ez zien inork jaramonik egin. Asteleenean jakin zen neska ez zela Dude Domsera joan, eta egunan neskaren arrastorik aurkitu gabe joan zenean, beranduko bilaketa bat egin zen hiriko zenbait tokitan eta hiri inguruan. Alabaina, neska desagertu eta laugarren eguna arte ez zen aurkitu neskari buruzko datu baliagarririk. Egun hartan, asteazkena, ekainaren 25, Mesie Bobe delako batek, Mariri buruzko galderak egiten ibilia baitzen adiskide batekin barri erdurulen inguruan, alegia, UPB San Andreren aurrez aurre dagoen senaren ertzean, jakin zuen arrantzaleek gorpu bat aurkitu zutela uretan, eta ibai ertzera atera berria zutela. Gorpua ikusi zuenean, Bobek, hasieran duda egin bazuen ere, lurrindendako neska zela adierazi zuen. Lagunak Bobek baino lehenago ezagutu zuen gorpua, aurpegia odol gatzatua zikindua zuen, eta ahotik ere bazerion odol pixka bat. Aparrik ez zitzaion ikusten, itoengan gertatu oiden bezala. Zelula eunek ez zuten kolorea galdua, estarri aldean ubelduak zituen, eta atzen markak, bularraren gainean gurutzatuak zituen besoak, eta zurrunduta zeuden. Eskuineko eskua itxita zegoen, ezkerrezkoa erdizka irekia, ezkerreko eskumuturrean 2 azal urratu zituen, biribilak, soken ondoriozkoak itxuraz, edo behin baino gehiagotan bildutako soka batek eraginak. Eskuineko eskumuturraren parte batean ere urratu handiak ageri zituen, eta orobat bizkarralde osoan, omoplatoetan bereziki. Arrantzaleek soka batez lotu omen zuten gorpua, lehorrera ateratzeko, baina azaleko urradurak ukitu gabe. Lepoko haragia oso hasia zuen, ebakirik ez zegoen itxuraz, ez da kolpeen ondoriozko izan zitekeen ubeldurarik ere. Kordoi puska bat aurkitu zitzaion lepoan, hain estu lotua non ikusi ere ez baitzen egiten, eta ezkerrezko belarriaren azpian geratzen zen korapilo batez lotua, aski zen kordoi ura eriotza eragiteko. Sendagileen lekukotasuna segur mintzatzen zen zenduaren bertuteaz. Eragin omen zioten neskari, ala zioen txostenak, bortizkeriarik ogorrena. Aurkitu zutenean, gorpuaren egoera etzen oztopo izan adiskideek ezagutzezaten. Soinekoa guztiz urratua zegoen,
eta nahasia, gonaldeko zerrenda bat, oin bat zabal, erauzia ageri zen beheko azpilduratik herrialderaino, baina guztiz puskatu gabe, gerriaren inguruan zegoen, hirubider tolestua, eta korapilo moduko batez atzealdean lotua, soinekoaren azpiko jantzia muselina finezkoa zen, eta hartatik 8 atzabaleko zerrenda bat zegoen kendua, ardura handiaz eta oso modu erregularrean. Zerrenda hura lepoaren inguruan lotuta aurkitu zuten, ez estu baina bai korapilo sendo batez segurtatua, muselinazko zerrenda honen eta kordoiaren gainean, txano baten ariak zeuden erantsita, eta haietatik, zintzilik ageri zen txanoa bera. Txanoaren ariak lotzen zituen korapiloa, etzen emakumeek egin ohi duten modukoa. Aldiz, marinel korapiloa zen. Identifikatu ondoren, gorpua ez zuten eraman, egiten den bezala, gorputegira bete behar hori ezbaitzen beharrezko ikusi. Aldiz, berehala lurperatu zuten. Lehorrera atera zuten lekutik ezurruti. Bobena ahaleginei esker, ahalik eta luzaroena gorde zen auzia isilpean. Eta zenbait egun pasazen jendearen interesa piztu aurretik. Astekari batek, nolanahi ere, heldu zion azkenean gaiari, atera zuten lurpetik gorpua, eta berriz aztertu zuten, baina ez erretzen aurkitu lehendik ezagutzen ezenik. Oraingoan, nolanahi ere, zenduaren amari eta adiskidei erakutsi zitzaizkien jantziak, eta haiek berretsi zuten Mariek etxetik alde egin zuenean soinean zeramatzan jantzi berak zirela. Bitartean, ordutik ordura areagotzen zen nahasmena, pertsona bat baino gehiago atxilotu eta utzi zuten libre. Saneustak bereziki susmagarri gertatu zen. Izan ere, hasieran, ezin izan zuen Mari etxetik desagertu zen igandean egin zituen joan etorrien berri zehatzik eman. Geroago ordea, idatzi batzuk eman zizkion Mesiegeri. SE delako eguneko ordu guztien berri zehatza ematen zutenak. Denbora pasa eta ezbaitzegoen aurkikuntzarik, ehunka zurrumurru zabaldu zen, elkarren kontrakoak, eta kazetariek gauza bat bestearen atzetik iradokitzen zuten. Haien artean, Mari Royet oraindik bizirik zegoela zioena eman zuen atentzio gehiena. Alegia, zoritxarreko beste neskaren batena zela senan aurkitutako gorpua. Egokiago dela uste dut aipatu iradokizuna agertzen duten zenbait pasarte irakurleari ezagutaraztea. Pasarte horiek letualeko artikulu batzuen hitzezko itzulpenak dira. Egunkari hori, normalean, nahiko txukun idatzia izaten baita. Mademoiselle Loyetek igande goizean alde egin zuen amaren etxetik, 18. urteko ekainaren 22an, bere izebari, edo beste aideren bati, bisita egiteko helburu aitortuaz, dude donfen. Ordu horretatik aurrera, ez dirudi inork berriz ikusi zuenik. Ez dago neskaren ez aztarrenik ez albisterik batere, inortxo ere ez da agertu ikusi zuenik. Egun horretan, amaren etxea utzi zuen ez geroztik. Baina Mari Royet igandeko bederatziak ondoren bizien munduan zegoela dioen frogarik ez badugu ere, ordu horretaraino bizirik zegoelako frogak baditugu. Asteazken eguerdian, 12etan, emakume baten gorpua aurkitu zen Barrierderuleko ibai ertzean, uretan igeri. Hala, amaren etxea utzi, eta hurrengo 3 orduetan jaurtiki zutela Mari Royet ibaira pentsatuta ere. 3 egun baino ez ziren pasa etxetik atera zen uneaz geroztik, 3 egun, orduren bat gora behera. Baina zentzurik ez du pentsatzeak hilketa, baldin eta hil bazuten. Hiltzaileek gauerdia baino lehenago gorpua ibaira jaurtikitzeko aukera izateko bezain goiz egin zela. Halako krimen izugarrien errudun direnek, nahiago izaten dute iluntasuna argia baino. Konturatzen gara beraz, ezen, Mari Royeten abalitzi baian aurkitu zen gorpua, 2 egun eta erdi emango zituela uretan, 3 gehienera jota, esperientziak erakusten duenez, itotakoen gorpuak uretara jaurtikitzen badira. Edota pertsona bat bortxaz, hil eta haren gorpua berehala uretara jaurtitzen bada. 6 til 10 egunerako bitartea behar izaten du gorpuak usteltzen hasi eta usteltze horren ondorioz, urrazalera igotzeko, kanoikada bat tirata ere gorpu bat dagoen lekuan, 5 edo 6 egunez urpean egon ondoren azaleratzen bada, berriz murgilduko da, bere horretan utziz gero. Baina, galdetzen dugu guk, zer zuen bada kasu honek izadiaren ohiko bideetatik apartatzeko. Egoera lazgarri horretan, astearte gaua arte eduki izan balitz gorpua ibai ertzean, aurkituko zen hiltzaileen aztarrenen bat. Dudazko puntua da orobat gorpua hain azkar azaleratu izana, baita 2 egunez hilda egon ondoren jaurtiki bazuten ere. Eta areago, gauza nekeza dirudi krimen honen tamainako gauza bat egiteko gai diren pertsona doilorrek, uretan murgilaraziko zuen zamarik ipini gabe jaurtikitzea gorpua ibaira, zama eranstea oso erraza zutenean. Ondoren argudiatzen du kazetariak gorputzak egon behar zuela uretan ez 3 egun bakarrik, baizik eta gutxienez, 5 aldiz 3 egun,
Zeren, hain baitzegoen usteldua. Non Bobek oso nekez ezagutu baitzuen. Azken puntu hori nola nahi ere, etzen inondik inora onartu, itzultzen jarraitzen dut. Zertan oinarritzen da beraz Mesie Bobe gorpu, azalantzarik gabe Mariroyetena zela esateko, soinekoaren mauka jaso zuen, eta esan zuen aurkitu zituela neskaren nortasuna zalantzarik uzten ez zioten marka batzuk. Jendeak, oro har, marka horiek orbainenak edo izango zirela pentsatu zuen. Bobek gorpuaren besoa igurtzi eta ilea aurkitu zuen pentsa daitekeenez, guk uste, batere erabakigarria ez den gauza. Maukaren barruan beso bat aurkitzea bezain froga eskasa. Mesie Bobe zen ostatura itzuli gau hartan, aldiz, arratsaldeko 7:00, asteazkenean. Abisua bidali zion Madame Royeti bere alabari buruzko ikerketetan ari zirela. Onartzen badugu Madame Royet, adina eta pena zirela eta, etzela identifikaziora joateko gai, eta hori asko onartzea da. Izan behar zuen baten bat bertara joan eta ikerketen berri jakitea merezi zuela pentsatuko zuena, baldin eta uste bazuen gorputza Marirena zela. Inorrezen agertu. Ezerretzen esan zentzun gai honi buruz Upabe San Andren etxe bereko biztanleen belarrietara iritsi zenik. Mesie esan eustakek, Mariren senargaiak. Haren amaren etxean ostatuz baitzegoen. Urrengo goiza arte ez zuela ezer entzun bere emazte gaiaren gorpuaren aurkikuntzaz deklaratu du. Orduan joan omen zitzaion Mesie Bobe gelara eta eman baitzion albistea. Halako albistea izateko oso hotz hartu zuela iruditzen zaigu. Modu horretan, Mariren aideen aldetik asolagabe jokatuko zutelako ideia sortzeko ahalegina egiten zuen aldizkariak. Aidek gorpuan eskarena zela pentsatzearekin adosten ezena. Ona kazetariaren iradokizunak, Marik, bere adiskideen laguntzarekin, hiritik alde egin zuen kastitatearen kontrako kargu ziren arrazoiengatik, eta adiskide horiek, senan gorpu bat aurkitu zelarik, baitzuen nolabaiteko antzik neskarekin. Hartaz baliatu ziren Marieren heriotza jendeari sinestarazteko. Letual ordea lasterregi zebilen berriz ere, argi frogatu zen ez zela izan, pentsatu zen bezala. Asolagabekeriarik bat ere, atsoa ikaragarria ur zegoela, eta hain zegoela asaldatua, non ezertaz arduratzeko ez baitzen gai, eta san eustak, albisteak hotz jasotzetik urrun, minak guztiz jota utzi zuela, eta hain astoratuta zegoela, non adiskide eta aide zuen bati eskatu behar izan baitzion Mesie Bobek, hartzezala san eustaken ardura, eta etzion utzi gorpua lurpetik atera ondorengo azterketara joaten. Areago, naiz eta Letualek baiesten zuen gastu publikoen kargura lurperatu zela bigarren ez gorpua. Familiak uko egin ziola hilobi pribatu baten eskaintza onuragarri bati, eta aiderik ez zela batere agertu elizkizunetara. Naiz eta esan dudan bezala, horiek denak ziurtatzen zituen Letualek zabaldu nahi zuen ideia azpimarratzeko sedeaz. Hala ere, argi frogatu zen ura guztia ez zela hala gertatu. Aldizkari beraren urrengo ale batean, Boberen beraren gainean susmoa sortzeko ahalegina ageri da. Honela dio idazleak. Hala bada, aldaketa bat gertatu da auzian. Esan digutenez, behin, Madame B bat zegoela Madame Royeten etxean, Mesie Bobek, kalera ateratzekotan baitzen, esan omen zion Andreari jendarme bat etorriko zela. Baina hark, Madame B alegia. Ez ziola ezer esan behar bera itzultzen etzen arte. Eta berak esango zizkiola jendarmeari esan beharreko guztiak. Gauzak dauden bezala, badirudi Mesie Bobek aurrez pentsatua zuela auzi osoa. Ezin da urrats bat ere egin Mesie Bobe gabe. Zeren, edozein bide hartuta ere, harekin topo egingo baituzu. Zerbaitengatik ere, berak izan ezik, inork ez duela ikerketan ezer egin behar erabaki du. Eta gizonezko aideak apartatzen moldatu da. Oso modu bitxian gainera. Haien kesuek adierazten dutenez. Bereziki alegin dudan onbait aideek ez dezaten gorpua ikusi. Ondoren gertatuak kolore pixka bat eman zien Boberengana modu horretan zuzendu ziren susmoei. Neska desagertu baino egun batzuk lehenago Boberen bulegora joan zen bisitari batek, nagusia kanpoan zela. Arrosa bat ikusi omen zuen ateko sarrailan. Eta Mari izena sarrailaren ondoan zintzilik zegoen arbel batean idatzirik. Aldizkarietatik atera genuenaren arabera, Mari gaizkile talde baten biktima izan zela zen nonbait jendearen susmoa, haiek eraman zutela ibaira, haiek eraso ziotela eta hil zutela. Le Commerciel, nola nahi ere, oso eragin handia zuen aldizkaria. Gogor saiatu zen ideia horren kontra. Hango zutabeetako pasarte bat edo bi aldatuko dutona. Ziur gaude orain arteko ikerketa, barri erduru laldera zuzendua izan den neurrian, aztarren faltsu baten bidetik egin dela. Ezinezko gauza da Mari bezalako emakume bat. Ehunka lagunek ondo ezagutzen zutena. Inork ikusi gabe hiru etxe multzotatik igaro izana,
zeren ikusi zuenak ondo gogoan izango baitzuen, Marie ezagutzen zuten guztiei interesatzen baitzitzaien. Kaleak jendez beterik zeudenean atera zen etxetik, dozena bat pertsonak ezagutu gabe. Ezinezkoa da neska Barrierdurulera edo Rude Donsera joan izana, hala ere, inor ez da agertu amaren etxetik kanpo ikusi zuenik. Eta neska kalera atera zelako frogarik ere ez dago. Ezpada arkadierazitako asmoekin zerikusia dutenak. Soinekoa urratua zuen, gorputzaren inguruan bildua, eta lotua, eta era horretan eraman zuten gorpua, fardel bat balitz bezalase. Baldin eta Iketa Barrierdurulen egin bazen, etzen horrelako gauzaren beharrik izango. Gorpua barriretik gertu aurkitu izana ez da uretara jaurtik izen lekuaren erakusgarria. Zoritxarreko neskaren azpiko gona baten zati bat, bi oin luze eta oin bat zabal. Erauzia zegoen eta neskaren kokotzaren azpian lotua, buruaren atzealdetik, garrasirik egin ez ezan seguraski. Musuzapirik ez zuten morroiek egina da hori, prefektua gugana etorri baino egun bat edo bil lehenago. Alabaina, informazio garrantzitsua iritsi zitzaion poliziari, itxuraz le komertzielen argudioen parte nagusia ezeztatzen zuena. Bi mutil kozkor, Madame de Luc baten semeak, Barrierduruletik gertuko basoan jolasean zebiltzala. Arboladi sarri batean sartu ziren ustekabean. Ba omen dira aniru edo lau harri handi, eserleku moduko bat osatzen dutenak, beren atzealde eta aulkitxoarekin. Goiko harrian gonazpiko zuri bat zegoen, bigarrenean, lepoko zapi bat zetazkoa, eguzkitako bat, eskularruak eta sakelako zapi bat ere aurkitu zituzten. Zapiak Mariroiet izena zuen brodatua, soineko baten puskak agertu ziren inguruko sasietan, lurra zanpatua zegoen, sasiak hautsiak zeuden, eta nonai ageri ziren borrokaldi gogor baten erakusgarriak. Lekuaren eta ibaiaren arteko bidean, esiak altxata zeuden, eta lurrean berriz ama astunen bat arrastaka eramana izan zelako seinaleak ageri ziren. Astekari batek, Le Soleilek, komentario hauek egiten zituen aurkikuntzaz, Parisko aldizkari guztien sentimenduaren oihartzun zirenak. Gauza haiek, argi dago, gutxienez azken 3 edo 4 asteak zeramatzatenan, euriaren eraginez ondatuak eta lizunduak zeuden, eta lizunak elkarri erantziak. Belarra hazia zegoen haien inguruan eta gainean, eguzkitakoaren zeta gogorra zen, baina barrutik elkarri itxatxita zeuden izpiak. Goialdea tolestua zegoen, osorik lizundua eta usteldua ageri zen, eta hautsi egintzen zabaltzean. Sasiek urratutako soinekoaren puskak 3 bat atzabal eta 6. Atz luze ziren, puska bat soinekoaren azpildurarena zen, eta pasaratua zegoen, gonaren zatia zen beste puska, ez azpildurarena. Erauzitako puskak ematen zuten, eta sasi arantzatsuan zeuden, lurretik oinbat gora edo. Dudarik ez dago, beraz, aurkitu dela doilorkeria beldurgarri honen gertalekua. Esan beharrik ere ez dago adierazi zuen Duponek. Nire oharren azterketa amaitu zuenean, morkalekua baino askoz ere kasu zailagoa dela hau, puntu garrantzitsu batean da haren desberdina. Krimen hau, iguingarria bada ere, arrunta da, ez du ezer berezirik, konturatuko zara. Arrazoi horresengatik, kasu erraza zela uste izan dela, baina, arrazoi horrengatik beragatik, zaila gertatu behar zuen. Hasieran, adibidez, etzen pentsatu saria eskaini beharra zegoenik. Geren agenteek berehala ulertu ahal izan zuten nola, eta zergatik egin izan zitekeen tamaina horretako doilorkeria. Modu bat modu asko bururatu zitzaien, eta arrazoi bat arrazoi asko, eta ez baitzen ezinezko gauza modu eta arrazoi ugari horietako bat izatea benetakoa, segurutzat jo zuten haietako batek izan behar zuela, baina ideia horiek hain erraz bururatu zitzaizkien, eta hain gertagarriak ziren denak. Non erraztasun eta gertagarritasun horiek kasuaren zailtasunaren seinale gisa hartu behar baitzituzten, ez erreztasun seinale gisa. Lehenago ere esan izan dut arrunta denaren mailatik ora eginez aurkitzen duela arrazoiak bere bidea, baldin aurkitzen badu, egiaren bilaketan. Izan ere, halakoetan ez da zer gertatu da, egin beharreko galdera, aitzitik, zer gertatu da oraingoan sekulan gertatu ezena. Madame Lespanaieren etxeko ikerketetan, kasuaren ezoikoak zeuzkan etxita eta nahastuta geren agenteak, eta hain zuzen ere, horresek eman behar zion adimen behar bezala arautu bati soluzio bidearen seinalerik sendoena, eta adimen arautu hori etxipenean murgilduta geratuko zen baldin, eta ikusiko balu zenbateraino den ohikoa lurrindendako neskaren kasuan aurkitu den guztia, prefekturako funtzionarioentzat soluzio erraz baten adierazgarri baino ezen hori. Madame Lespanaye eta haren alabaren kasuan, etzen batere dudarik izan, ez da ikerketaren hasieran bertan ere, hilketa gertatua zela. Berehala baztertu zen suizidioaren ideia, oraingoan ere,
Hasieratik bertatik baztertu da neskak bere burua hil zuenik. Halako egoeran zegoen Barrirdurulen aurkitu zen gorpua. Non puntu garrantzizko honi buruz dudarik egiteko betarik ere ez baitzuen ematen. Iradoki da ordea aurkitu den gorpua ez dela Mariroyetena. Eta Mariroyeten hiltzailea edo hiltzaileak salatzeagatik eskaini da oparia. Eta Mariroyeti buruz egin dugu guk prefektuarekin akordioa. Ondo ezagutzen dugu biok gizon hori. Eta ederki dakigu ezin dela beragan konfiantza handirik izan. Baldin eta aurkitu den gorputik bideratzen baditugu geure ikerketak. Eta bide horretatik jarraituko bagenio hiltzailearen aztarrenari. Gorpua beste neskaren batena delako ondoriora iritsi arte. Eta ez Marirena, edota Mari bizirik zegoen unetik hasi eta neska ez dutela jakingo bagenu. Kasu batean zein bestean, geure nekeen saria galduko genuke, mesiegerekin moldatu behar baitugu. Geure mesederako beraz, ezpada justiziaren mesederako, gure lehen urratsak, ezinbestean, gorpuaren nortasuna eta galdu den Mariroyet horrena bat bera ote diren finkatzea izan behar du. Irakurleei dagokienez, Letualen argudioak pisukoak gertatu dira, eta gai honi buruzko saioetako bat hasten den moduagatik beragatik, argi ageri da egunkaria bera ere haien garrantzia sinetsita dagoela. Goizeko egunkari batzuk, dio. Asteleeneko Letualeko artikulu erabakigarriaz mintzatzen dira gaur, niretzat delako artikulu hori ezertan ez da erabakigarria. Ezpada idazlearen kartxutasunean. Kontuan izan beharko genuke gure egunkarien helburua, oro har, areago dela txundimena, eta oihartzuna sortzea egunkariek arrakasta izatea. Egiaren alde egitea baino, aurreneko helburuekin bat egiten duenean bakarrik iritsi nahi izaten da azken puntu hori. Besterik gabe iritzi orokorrarekin bat datorrenak. Baita iritzi horrek oinarri sendoa badu ere, horrek ez du masaren konfiantza lortzen. Ideia orokor horri buruz kontraesan larriak iradokitzen dituen egunkaria bakarrik hartzen du jendeak sakontzat. Literaturan bezain beste arrazoibideetan, epigrama da onespen errazena, eta zabalena duen generoa, eta literaturan zein arrazoibidean, epigramak du merituaren mailarik apalena. Alegia, Mariroyet oraindik bizirik dagoelako ideiak berez duen epigrama eta melodrama nahasketak, horrek erakarri du Letual. Ez ideia horren egiantzekotasunak, eta horresek segurtatu dio irakurleen harrera ona. Azter ditzagun egunkari horren argudioen oinarriak, eta saia gaitezen jatorrizko testuak duen koherentzia falta saiesten. Idazlearen aurreneko helburua, Mariren desagertzearen eta gorpuaren ibaiko aurkikuntzaren bitarte laburrean oinarriturik. Gorpu horrek ezin duela Marirena izan frogatzea da. Bitarte hori ahalik eta gehien murriztea da beraz argudiatzailearen lehen egitekoa. Helburu hori lortu nahirik, abiapuntutik bertatik suposizio hutsetara jotzen du kazetariak. Baina zentzurik ez du pentsatzeak, dio, hilketa baldin eta hil bazuten. Hiltzaileek gauerdia baino lehenago gorpua ibaira jaurtikitzeko aukera izateko bezain goiz egin zela. Eta ondoren galdetzen dugu guk, eta arrazoi osoz gainera. Zergatik ez du zentzurik pentsatzeak, neska amaren etxetik joan eta hurrengo 5 minutuetan gertatu zela hilketa. Zergatik ez du zentzurik pentsatzeak egun hartako edozein unetan gerta zitekeela. Edozein ordutan gertatu izan dira hilketak. Baina igande goizeko 9 eta gaueko 12 laurden gutxi arteko edozein unetan gertatu baldin bazen. Oraindik ere bazen aski denbora gauerdia baino lehenago gorpua ibaira jaurtikitzeko. Suposizio horren ondorioa da. Hortaz, hilketa ez zela igandean gertatu, baina onartzen badugu horixe dela Letualen ideia. Orobat onartu beharko dugu egunkaria edozer gauza asmatzeko libre dela. Zentzurik ez du pentsatzeak, eta, hasten den paragrafoa, Letualen idatzia ageri den moduan. Honelaxe egon zitekeen irudikatua idazlearen buruan. Zentzurik ez du pentsatzeak, hilketa baldin eta hil bazuten. Hiltzaileek gauerdia baino lehenago gorpua ibaira jaurtikitzeko aukera izateko bezain goiz egin zela. Zentzurik ez du diogu guk, hori guztia suposatzeak. Eta aldi berean ez du zentzurik, guk horixe uste baitugu. Gorpua gauerdiaren ondorena arte ez zutela ibaira jaurtiki suposatzeak, berez aski esaldi ilogikoa. Baina ez da, ordea idatzirik dagoena bezain barregarria. Letualen pasarte horren kontrako argudioak ematea balitz nire helburua jarraitu zuen Duponek. Banuke bere horretan ustea. Eta kitxo, baina auzia ez da Letualekin eztabaidan jardutea, egiara iristea baizik. Delako esaldi horrek, adierazia dagoen moduan, esan nahi bat besterik ez du, jadanik agertu dudana, baina gaiaren mamira jo behar dugu. Hitzak baino arantzago, hitz horiek ideia bat baitzuten atzean, adierazten asmatu ez dutena. Kazetariak aditzera eman nahi zuen ezen, igande gaueko edo eguneko edozein unetan gertatuta ere hilketa.
Ez dela uste izatekoa hiltzaileak gau erdia baino lehen gorpua ibaira eramaten ausartuko zirenik. Eta hortxe dago benetan, nik onartzen ez dudan suposizioa alegia. Halako lekutan eta halako modutan egin zela hilketa, eta gorpua gero ibaira garraiatu behar izan zela. Izan ere, litekeena da hilketa ibaiaren ertzean gertatu izana, edo ibaian bertan, eta era horretan, gorpua ezkutatzeko, uretara jaurtikitzea zen gauzarik logikoena, eta egiten errazena, eguneko naiz gaueko edozein unetan. Konturatuko zara noski nik ez dudala hori gertagarri ikusten, eta ez datorrela neure iritziarekin bat. Nire asmoak, honaino, ez du zerikusirik kasuan gertatuekin. Letualen iradokizun horren tonuaren kontra gaztigatu nahi zintudan bakarrik, eta hasieratik erakutsi nolakoa den. Hortaz, muga egokia ipini ondoren berak asmatu dituen aurre iritziei, eta aurkitu den gorpua Marirena bazen, oso denbora gutxi eman behar zuela uretan suposaturik. Honela jarraitzen du kazetariak. Esperientziak erakusten duenez, itotakoen gorpuak uretara jaurtikitzen badira, edota pertsona bat bortxaz hil eta haren gorpua berehala uretara jaurtitzen bada. 6-10 egunerako bitartea behar izaten du gorpuak usteltzen hasi eta usteltze horren ondorioz, urrazalera igotzeko. Kanoikada bat tirata ere gorpu bat dagoen lekuan, 5 edo 6 egunez urpean egon ondoren azaleratzen bada, berriz murgilduko da, bere horretan utziz gero. Ideia horiek, aitortu gabe, Parisko egunkari guztiek onetsi dituzte Le Monitorrek salbu. Egunkari honek itotakoen gorpuak aipatzen dituen paragrafoaren parte hori bakarrik jartzen du auzitan. 5 edo 6 kasu aipatu zitotako pertsonen gorpuak Letualek aipatzen duen epea baino lehenago urrazalean aurkitu zirenak. Baina arrazoi bide logikoaren kontra doa Le Monitorren saio hori. Letualen argudioa osorik ezeztatzeko helburuaz, kasu partikularrak aipatzen dituenean. 5 kasuren ordez, gorpuak 2 edo 3 egunen buruan azalean aurkitu diren 50 kasu aipatu izan balira ere, hala ere, 50 kasu horiek, berez, Letualen arauaren salbuespen gisa baino ezingo liratekear, araua bera gezurtatzen den unea arte. Araua onartzen bada, eta araua ez du ukatzen Le Monitorrek, salbuespenak bakarrik azpimarratzen ditu, Letualeren argudioak bere indar guztia gordetzen du. Zeren argudio horren xedea ezpaita gorpu batek, 3 egun baino lehenago azaleratzeko duen probabilitatea eztabaidatzea. Eta probabilitate hori Letualen ikuspuntuaren alde dago. Le Monitorrek hain modu inozoan aipatu dituen kasuak kontrako arau bat osatzeko adinako kopurura iristen ez diren artean. Konturatuko zarenez, arauaren beraren kontrakoa izan beharko luke, ezer izatekotan, gai honi buruzko argudio orok, eta xede hori gogoan izanik. Arauaren funtsa aztertu behar dugu, giza gorputza normalean, ez da izaten, ezenako ura baino askoz arinagoa, ez askoz astunagoa, alegia, giza gorputzaren gabitate espezifikoa, ohiko egoeran, gorputz horrek kanporatzen duen urbolumenarena adinakoa izaten da gutxi asko. Pertsona gizen eta haragitsuen gorputzak, hezurrak txikiak badira, eta emakumeenak oro har, arinagoak izaten dira pertsona argal eta hezur luzeenak, eta gizonenak baino. Eta bestalde, ibaiko uraren gabitate espezifikoa itsasoaren gorabeheren eraginpekoa da, baina itsasaldiak alde batera utzirik, esan daiteke oso gorpu gutxi murgilduko dela, baita urgezatan ere, berez, pertsona bat, ia beti, ibaira erortzen bada, urrazalean geratuko da, baldin eta uraren gabitate espezifikoa pertsona horrenaren parekoa gertatzen bada, hau da, gorputza osorik murgiltzen bada, ahalik eta gutxiena kanpoan utzita, igerian ez dakienak, lehorrean dabilen ibiltariarena du posturarik hoberena, burua osorik atzera botata, eta uretan guztiz murgilduta, ahoa eta sudurzuloak izan ezik. Modu horretan jarrita, konturatuko gara bateren ekerikabe eta mugitu beharrikabe geratzen garela urrazalean. Ageriko gauza da oro bat gorputzaren gabitatea, eta kanporatutako urbolumenarena, oso estu orekatuak daudela, eta edozein uskeriak ekarriko lukeela bata besteari nagusitzea. Hala adibidez, beso bat uretatik ateratzea, bere euskarria galtzen duelarik, aski zama erantsia izaten da buru osoa murgildadin. Aldi berean, egur puska txikienaren ezusteko laguntzari esker, burua jaso eta ingurura begiratzeko gai izango gara. Baina igerian ez dakien aurpera ez joateko aleginean hasten denean, besoak altxatzen ditu beti, eta burua bere ohiko posizio zutean edukitzen saiatuko da. Horren ondorioz, ahoa eta sudurzuloak uretan murgilduko dira, eta urrazalaren azpian ere arnasa hartzeko ahaleginak egiten baitira, biriketan sartzen daura. Urdailera ere ur asko iristen da, eta gorputz osoa astunagoa bihurtzen da.
Barrunbe horiek betetzen zuten airearen pisuaren eta orain betetzen duen isurkariaren arteko aldearen eraginez. Arau orokor gisan, nahikoa izaten da diferentzia hori gorputza uretan murgil dadin, baina ezur txiki eta gai koipetsu asko duten pertsonen kasuan hori ez da aski. Horrelakoak urrazalean geratzen dira, baita ito ondoren ere. Gorpua ibaiaren ondoan baldin badago, hantxe geratuko da. Harik eta gorpu horren gabitate espezifikoa berak kanporatzen duen uraren volumenaren baino txikiagoa bihurtzen den arte. Gorpuaren usteltzeak edo beste zerbaitek eragin lezake efektu hori. Usteltzearen ondorioz gasa sortzen da. Gas horrek zelula eunak eta barrunbe guztiak zabaltzen ditu, eta horresek ematen dio gorpuari buiatu itxura hain ikaragarri hori. Dilatazioa hainbesterainokoa denean, non gorpuaren volumena handitzen baita, baina masa, edo pisuaren beste horren besteko handitzerik gabe, gabitate espezifikoa kanporatutako uraren baino txikiagoa izaten da. Eta hortaz, gorpu urrazalera igotzen da. Baina usteltzea gora bera askoren mende dago, eragile batzuek lasterragotu egiten dute eta besteek moteltzen. Adibidez, sasoiko beroak edota hotzak. Urak dituen edo ez dituen mineralek, uraren sakontasuna txiki ala handiak. Urgeldia ala dabilena izateak, gorputzaren nolakotasunak. Hil aurretik eritasunen bat izateak, ala ez izatea. Ala bada, argi dago ezin esan genezakeela zehatz mehatz usteltzearen ondorio zein unetan azaleratuko den gorpu bat. Baldintza jakin batzuenpean, ordubetean gertatuko da, beste batzuetan, baliteke sekulan ez gertatzea. Badira kimika gaiak gorpua usteltzetik betiko gordeko dutenak. Merkurio bikloruroa da horietako bat. Baina usteltzeaz gainera, gerta daiteke, eta alase gertatzen da maiz, landare gaien hartzidura azetosoak urdailaren barruan gasa sorraraztea, edo beste barrunbeetan, bestelako arrazoiengatik, gorpua azaleraraziko duen dilatazioa sortzeko nahikoa dena. Kanoi baten tiroak eragindako efektua dardaraldi hutsa da. Atxikita zegoen loi edo lokatz bigunetik libratu eta gorpua urrazalera ateraraziko luke. Baldin eta bestelako faktoreen eraginez horretarako prest balego. Edota gorpuak gaindi dezake zelula eunen parte erdi ustelduen gogortasuna, eta era horretan barrunbeak errazago dilatutako dira gasaren eraginaren pean. Aurrean ditugularik orain gai honi buruzko datuak, letualen baiespenak frogatzeko erabil genitzake. Esperientziak erakusten duenez, hala dio egunkariak, itotakoen gorpuak uretara jaurtikitzen badira. Edota pertsona bat bortxaz, hil eta haren gorpua bere ala uretara jaurtitzen bada. 6-10 egunerako bitartea behar izaten du gorpuak usteltzen hasi eta hau. Usteltze horren ondorioz, urrazalera igotzeko, kanoikada bat tirata ere gorpu bat dagoen lekuan. 5 edo 6 egunez urpean egon ondoren azaleratzen bada, berriz murgilduko da, bere horretan utziz gero. Paragrafo hau, osorik, koherentzia eta sendotasun gabeko paper puska bat orain guretzat. Gertaera guztiek ez dute erakusten itotako gorpuek 6 egunetik 10 bitartea behar izaten duten ikusteltzen hasi eta usteltzearen ondorioz urrazalera igotzeko. Zientziak naiz ezagutzen ditugun gertaerek, biek erakusten digute gorpuek azaleratzeko behar duten aldia ez dela beti bera, eta ezin duela izan. Areago, baldin eta gorpu bat kanoikada bat judelako azaleratu bada, ez da berriz murgilduko, bere horretan utziz gero, harik eta usteltzea hainbesteraino zabaldu den non barruan pilatutako gasari ihes egiten uzten baitio. Baina itotakoen gorpuak eta bortxaz, hil eta berehala uretara jaurtikitzen direnak. Horien artean egiten den bereizketara erakarri nahi dut zure arreta. Bereizketa onartzen du kazetariak, baina sail berean ipintzen ditu denak. Esan dizut lehen ere, itotzeko zorian dagoen pertsona baten gorputza. Gorputz horrek kanporatzen duen ur volumena baino espezifikoki astunagoa bihurtzen da. Eta ez litzateke inola ere urperatuko, baldin eta besoak azalaren gainetik jasotzen aleginduko ezpalitz, eta orobat uraren azpian dagoenean arnasa hartzen saiatuko ezpalitz. Zeren arnasaldi horiek ura eramaten baitute biriketara, lehen eirea zegoen lekura, baina borrokaldi eta ahokada horiek ez dira gertatzen bortxaz hil eta berehala uretara jaurtikitzen diren horietan. Hala, azken kasu horretan, gorpua arau orokor gisa, ez litzateke urperatuko, eta argi dago, hori letualek ez daki. Usteltzea asko zabaldu denean haragiaren parte handi bat ezurretatik askatu denean. Orduan, hain zuzen ere, baina ez ordu arte, galduko genuke gorpua begien bistatik. Eta zer esango dugu beste argudio horri buruz, aurkitu den gorpua ez dela mariroietena. Galdu eta handik 3 egunera gorpua urrazalean aurkitu zelako. Ito bazen, emakumea izanik, murgildu ere zen egingo behar bada. Edo, murgilduz gero, 24 orduren buruan agertzitekeen,
edo lehenago, baina inork ez du uste Mari ito egin zenik. Eta uretara jaurtikia izan baino lehen hila zelarik. Une horretatik aurrera noiz nahi aurki zitekeen, baina dio Letualek, egoera lazkarri horretan. Astearte gaua arte eduki izan balitz gorpua ibai ertzean, aurkituko zen aniltzaileen aztarrenen bat. Hor, hasieran, ez da batere erraza argudiatzailearen asmoa jakiten, aurrea hartu nahi dio bere teoriaren oztopo izan daitekeenari. Hau da, gorpua 2 egunez eduki zutela lehorrean, eta uretan murgilduta balego baino lasterrago usteldu zela. Hau da, adierazi nahi du, hala balitz, asteazkenean atera ahal izan zela aurrazalera, eta baldintza horietan bakarrik azaleratuko zela egun horretan. Hortaz, ibai ertzean ez zela eduki frogatu beharra du, zeren, hala balitz, aurkituko zen aniltzaileen aztarrenen bat. Irribarre egingo duzu noski sekitur horrekin. Ezin asmatu duzu nola ekar dezakeen hiltzaileen aztarrenak ugaltzea gorpua ibai ertzean luzaroago egoteak. Nik ere ez, eta areago, gauza nekeza dirudi. Jarraitzen du gure aldizkariak, krimen honen tamainako gauza bat egiteko gai diren pertsona doi horrek. Uretan murgilaraziko zuen zamarik ipini gabe jaurtikitzea gorpua ibaira. Zama eranstea oso erraza zutenean. Hori bai arrazoi bideen nasketa barregarria, inork ez du auzitan jartzen, ez da Letual berak ere, aurkitutako gorpua eraile zutenik. Nabarmenegiak dira bortizkeriaren seinaleak. Gorpu hori ez zela Marirena frogatzea da gure argudiatzaileak duen helburu bakarra. Mari ez dutela hil frogatu nahi du. Ez gorpu hori ez zutela hil. Hala ere, bigarren puntua baino ez du frogatzen ohar horrek. Zamarik erantzi gabeko gorpu bat daukagu. Hiltzaileek, ibaia jaurtikitzean, ez zuten zamarik gabe utziko. Hortaz, ez zuten hiltzaileek jaurtiki, hori da frogatu den guztia. Ezer frogatu bada. Nortasunaren auzia ez da inola ere dudan jartzen, eta Letualek neke handiak ditu onartu berria duena ezeztatzeko. Guzti sinetsita gaude, dio, aurkitu den gorpua eraildako emakume batena zela. Ez da hori gure argudiatzaileak, uste ez duela, bere buruaren kontrako argudioak ematen dituen aldi bakarra. Mariren desagerpenaren, eta gorpuaren aurkikuntzaren arteko bitartea ahalik eta gehien laburtzeko asmo nabarmena du, esan dut lehen ere. Hala ere, ikusi dugu nola azpimarratzen duen amaren etxetik atera zenez geroztik ez zuela inork neska ikusi. Frogarik ez dugu dio, Mariroiet igandeko 9 ondoren bizien munduan zegoela dioenik. Hobe zuen argudio hori, partziala denez gero, alde batera utzi, hori argi dago. Izan ere, jakingo balitz baten batek ikusi zuela Mari. Eman dezagun, asteleenean, edo astertean, asko murriztuko zen bitarte hori, eta kazetariaren beraren arrazoi bidea aplikatuz. Erruz gutxiagotuko ziren gorpua grisetarena izateko probabilitateak. Hala ere, entretenigarria da Letualek puntu hori nola azpimarratzen duen ikustea, bere oinarrizko argudioa sendotuko duelako uste osoaz. Azterrezazu orain berriz Bobek gorpua nola identifikatu zuen kontatzen duen pasartea. Besoko hileari dagokionez, argi dago gezurrez jokatu duela Letualek. Mesie Bobek, ez baita inozoa, ezin argudiatu zuen, gorpua identifikatzeko, besoak hilea zuenik. Ez dago hilerik abeko besorik. Lekukoak esandakoaren interpretazio gaizto bat baino ez da Letualen adieraz molde orokorra. Hilearen berezitasunen batez mintzatuko zen Bobe. Kolore, ugaritasun, luzera edo banaketaren berezitasunen bat aipatuko zuen noski. Oinak, dio egunkariak, xikiak dira, eta alakoseak dira ehunka oin. Galtzaria ez da inolako froga, oinetakoak ere ez, oinetakoak eta galtzariak sortetan saltzen baitira. Gauza berbera esan daiteke txano kolore ez ere. Puntu bat azpimarratzen du bereziki Mesie Bobek, galtzarian aurkitu zen lokarria lekuz aldatuta zegoela, zankoa estutzearren. Horrek ez du ezer esan nahi. Izan ere, emakume gehienek nahiago izaten dute galtzari berriak etxera eraman eta bertan egokitu beren zangoen neurrira, erosten dituzten dendan saiatzen hasi baino areago. Hemen neke sinetxe daiteke argudiatzailea zintzoari zenik. Mesie Bobek, Mariren gorpuaren bilaketan, aurkitu izan balu neurriz eta itxuraz galdutako neskaren parekoa zen gorpu bat. Orduan, arropak batere gogoan hartu gabe ere, bere bilaketak arrakasta izan zuela hasiko zen pentsatzen. Baldin eta neurri eta formez gainera, aurkitu izan balu besoan Marirengan lehendik ere ikusia zen hilearen berezitasunen bat, estuago lotuko zitzaion. Arrazoiz, bere iritziari, eta zenbat eta handiagoa izan hilearen berezitasuna edo ezoikoa, are seguruago egongo zen bere usteaz. Baldin eta Mariren oinak txikiak izanik, gorpuarenak ere txikiak balira. Gorpua Marirena zelako probabilitateak ez ziren proportzio aritmetikoan ugalduko,
proportzio geometriko edo metatzailean ugalduko ziren. Erantsi ezaiozu horri guztiari desagertu zen egunean jantzirik zeramatzan zapatak. Eta zapata horiek ere sortetan saltzen badira ere, ziurtasunaren mugaraino biderkatzen dituzu probabilitatea. Horra hor berez nortasunaren froga ezena, orain datuek berresten dutenez gero, frogarik ziurrena bihurtua. Ara hor gero, galdutako neskak txanoan zeramatzan loreak. Eta ez dugu besteren bila hasi beharrik. Lore bat izan da besteren bila hasten ez bagara. Nola hasiko gara 2 edo 3, edo gehiago dugunean. Ondoren aurkitu den erakusgarria froga anitza da ez froga bati eransten zaion beste froga bat. Aldiz, 100 edo 1000 aldiz biderkatutakoa, azaltzen dira gero, zenduarengan, Marik erabiltzen zituenak bezalako galtzariak, eta ia zentzurik ere ez du jarraitzeak. Baina galtzari horiek estutuak aurkitu dira. Lokailu bat erantzita, Marik berak etxetik alde egin baino lehenxeago estutzen zituen modu berean. Zorakeria, edo hipokresia da orain duda egitea. Galtzariak txikitzea ohiko gauza dela ta, letualek horretaz dioenak. Ez du ezer erakusten. Ezpada okerretik esateratzeko egunkariaren seta. Galtzariaren elastikotasunak berak erakusten du txikiagotze hori ez dela ohiko gauza. Berez egokitzeko gauza denak gutxitan behar izaten du bestelako egokitzerik. Istripua izan behar zuen. Hitzaren zentzurik ertxienean, Mariren galtzariek estutu beharra izateak. Galtzariek berek finka zezaketen neskaren nortasuna, baina kontua ez da aurkitu den gorpuan neska galduaren galtzariak agertzea. Edo haren zapatak, edo haren txanoa, edo haren txanoko loreak, edo haren oinak, edo marka berezi bat besoan, edo haren neurria eta itxura oro har, kontua da horiek denak zeudela gorpuan, eta denak batera. Letualeko zuzendariak hori guztia ikusi eta benetan, dudaren bat izan zuela frogatzerik balego. Etzen beharrik izango haren kasuan, de lunatiko inkirendo batzorde bat eskatzeko. Oso trebea iruditu zaio legegizonen berriketak errepikatzea. Haiek, beren aldetik, epaitegietako arau zurrunak errepikatu baino egiten ez dutenean. Ona iritsita, azpimarratu nahi nuke epaitegietan froga gisa onartzen ez den asko eta asko izaten dela adimenarentzat frogarik hoberena. Zeren legea, hastapen orokorrak harturik gidari hastapen honetxiak eta liburuetan bilduak, kasu partikularren kariaz hastapen horietatik desbideratzearen kontrako izaten baita. Eta hastapenari estu lotu behar hori da, salbuespen nahaslei itzuri eginez. Lor daitekeen egiaren parterik handienera iristeko modurik egokiena, edozein denbora bitarte luzetan. Praktika, oro har, arrazoizkoa da beraz, baina era berean da egia hutsegite partikular handien sorburu izaten dela. Boberi buruz aditzera eman diren susmoei dagokienez, segituan baztertuko dituzu. Konturatuko zinen honezkero nolakoa den benetan gizon zintzo hau. Kuskuseroa da, fantasia asko eta buru gutxikoa, eta era horretako pertsona batek, berehala jokatuko du. Egoera benetan astoragarri batean, pertsona oso zorrotz edo borondate txarreko baten begietara susmagarri gertatzeko moduan. Monsieur Bobek, zure oharretan ageri denez, zenbait elkarrizketa egin zuen letualeko zuzendariarekin, eta hura gogaitzera ere iritsi zen gorpuari buruz bere iritzia behin eta berriz emanez. Alegia, zuzendariaren teoriengatik ere, gorpu hura dudarik batere gabe, Marirena zela setatxu esanez. Baiesten du oraindik ere dio egunkariak, gorpua Marirena dela, baina ezin du xehetasunik eman, lehen aipatu ditugunez gainerakook ere gauza bera sinetz dezagun. Alabaina, alde batera utzita ere gainerako gauza bera sinestarazteko froga sendoagorik ez zegoela inondik ere ateratzetik. Esan beharra dago, era honetako kasu batean, egon daitekeela bat gauza batez guzti sinetzita, eta aldi berean beste bati hori bera sinestarazteko gai izanez. Ez dago gauza lausoagorik pertsona baten nolakotasunari buruzko inpresioak baino. Gizon orok ezagutzen du bere auzoa, baina hala ere, gutxitan izaten da ezagutza horren zergatia adierazteko gauza. Letualen zuzendariak zuen zertan Monsieur Boberen uste arrazoi gabearekin mindu. Monsieur Boberen inguruan sortzen diren susmo txarrak asko zerrazago adosten dira nire sudur luze erromantikoaren teoriarekin, errudun delako iradokizun horrekin baino. Behin interpretazio errukitsuena onartuz gero, ez dugu nekerik izango, ezateko sarraiako arrosarena ulertzeko, ez arbeleko mariura, ez gizonezko aideak apartatzearena, etzergatik ahalegindu zen aideek etzezaten gorpua ikusi, etzergatik astigatu zion Madame Beri ezer ez esateko jendarmeari bera. Bobe, itzultzen etzen arte, ez da ere, azkenik erabaki sendo hori, alegia. Inork ezuela ikerketan ezer egin behar berak ezpazen. Dudarik gabeko gauza iruditzen zait Bobe Mariren senargaia zela.
neska maitakerietan ibiltzen zitzaiola, eta Bobe desiratzen zegoela neskaren konfiantza osoa eta harekiko harreman estua zuela pentsarazteko jendeari. Puntu honetaz ez dut besterik esango, eta amaren eta gainerako aideen apatia hori dela, eta eskura ditugun frogek erabat ezezten baitute letualek dioena apatia hori, ez baitator bat gorpua lurrin dendako neskarena zelako ustearekin. Nortasunaren auzia erabat finkatua balego bezala jardungo dugu hemendik aurrera. Eta zer deritzezu galdetu nion, Le Commercielen iritziei. Ba, funtsean, asko zarreta gehiago merezi dutela gai honi buruz esan diren beste gauza guztiek baino. Premisetatik atera diren dedukzioak logikoak eta zorrotzak dira, baina premisa horiek, 2 puntutan behinik behin, beak eta okerretan oinarritzen dira. Mari bere amaren etxetik ezurruti harrapatu zuela gaizkile talderen batek, aditzera eman nahi du Le Commercielek, ezinezko gauza da. Hala dio, Mari bezalako emakume bat, ehunka ondo ezagutzen zutena. Inork ikusi gabe 3 etxe multzotatik igaro izana. Parisen aspalditik bizi den pertsona baten ideia da hori, hantxe baitu enplegua, eta hirian mugitzen denean, bulego publikoen inguruan ibiltzen baita gehien bat. Badaki gutxitan joango dela ezagutua, eta agurtua izan gabe bere bulegotik baino dozena bat etxe arantzago. Eta jakinik zenbateraino ezagutzen dituen auzokoak, eta auzokoek bera, lurrin dendako neskarenarekin alderatzen du bere fama, ez du alde handirik aurkitzen, eta berehala iristen da ondorio jakin batera. Alegia, neska hau, bere ibilaldietan, bera ezagutzen duten bezala ezagutuko duela jendea. Halaxe izango zen, baldin eta neskaren ibilaldiak bereak bezalakoak balira, aldagabeak eta metodikoak, eta bereak bezala toki jakin batera mugatuak. Kazetaria bitarte erregularretan ibilioi da, eremu mugatu batean, eta jende asko izaten da erreparatzen diona, antzekoak baitira haren egitekoak eta bereak. Baina Mariren ibiliak, hala pentsa daiteke, jomuga zehatzik gabeak izango ziren oro har, eta kasu honetan, bere ohiko ibilbideetatik urruntzen zen bideren bat hartuko zuen Marik seguraski. Hiri osoa gurutzatzen duten 2 pertsonaren kasuan bakarrik gerta daiteke Le Commercielen ideiaren atzean imagina dezakegun paralelotasun hori. Kasu horretan, ontzat ematen badugu parekoa dela ezagunen kopurua, parekoak izan daitezke pertsona kopuru bertsuarekin topo egiteko aukerak ere. Nire aldetik, ez bakarrik posible aldiz, probablea ere badela esango nuke. Edozein ordutan, bere etxearen eta bere izebarenaren arteko edozein bidetatik, berak ezagutzen zuen edo bera ezagutzen zuen pertsona bat bera ere topatu gabe ibil zitekeela Mari. Auzi hori behar bezala aztertzeko, ez dugu ahaztu behar Parisko pertsona famatuenaren ezagunen eta Parisko biztanleria osoaren artean dagoen alde handia. Le Commercielen iradokizunaren balizko zuzentasunak ordea, asko galduko du kontuan hartzen bada neska kalera atera zen ordua. Kaleak jendez beterik zeudenean, dio Le Commercielek, atera zen etxetik. Halakorik ezen ordea, goizeko 9 ziren. Edozein astegunetako 9 igandean izan ezik, hiriko kaleak, egia da, jendez gainezka egoten dira. Igande goizean, 9 etxe barruan dago jende gehiena, elizarako prestatzen. Pertsona behatzaile bat aixeo hartuko da. Igande batean, goizeko 8 ingurutik 10 arte, hiriak duen itxura mortuaz. 10 eta 11 bitartean kaleak leporaino egoten dira, ez ordea goizago. Beste puntu batean ere badu akatsen bat, nik uste Le Commercielen azterketaren abiapuntuak. Zoritxarreko neskaren azpiko gona baten zati bat. Hala dio, bioin luze eta oin bat zabal. Erauzia zegoen eta neskaren kokotxaren azpian lotua, buruaren atzealdetik, garrasirik egin ez ezan seguraski. Musuzapirik ez zuten morroiek egina da hori. Ideia horrek oinarri sendoak dituen ala ez, geroago aztertuko dugu. Baina musuzapirik ez zuten morroiek esanez. Klase apaleneko gaizkilea adierazi nahi du kazetariak. Konturatuko zinen noski zeinen premiazko bihurtu zaien gaizkile guztiei. Azken urteotan, sakelako musuzapia. Eta zer pentsatu behar dugu galdetu nuen, Esoleileko artikuluaz, izugarrizko pena dela idazlea papagai jaio ez izana. Zeren, hala izan balitz, bere arrazako papagai ospetsuena izango baitzen. Jadanik argitaratuta zeuden iritzien zehetasunak errepikatu besterik ez du egin, egunkari honetatik eta hartatik ardura handiz jaso ondoren. Gauza haiek, argi dago, dio, azken 3 edo 4 asteak zeramatzatenan, eta dudarik ez dago duilorkeria honen gertalekua aurkitu dela. Le Soleilek hemen aipatzen dituen gertaerek,
Urrutitik ere ez dituzte gaiaren gainean ditudan dudak argitu, baina gero aztertuko ditugu xeheago, gaiaren beste alderdi batekin duten loturaren ikuspuntutik. Beste puntu batzu ez arduratu behar dugu orain, konturatuko zinen noski zeinen arin egin den gorpuaren azterketa. Egia da nortasunaren auzia berehala finkatu zela, edo finkatu behartzela, baina beste puntu batzuk ere baziren egiaztatu beharrekoak. Ezer falta alzuen, edozein gauza. Gorpuak, ba alzeraman zenduak bitxiren bat etxetik irten zenean. Hala bazen, aurkitu zutenean ba alzuen soinean baten bat. Horiek guztiak galdera garrantzitsuak dira, ikerketa egiterakoan kontuan hartu ez direnak, eta badira antzeko garrantzia duten beste gauza batzuk ere, arretarik batere eskaini ez zaienak. Geurok saiatu behar dugu galdera horiei erantzuten. Saneustaken kasua berriz aztertu behar da. Susmo txarrik ez dut Saneustaki buruz, baina joan gaitezen urratsez urrats, dudarik utzi gabe ziurtatu behar dugu, igandean egin zituen joan etorriei buruzko aitorpenen egia. Era horretako idatziak aixe faltsu daitezke, baina okerrekorik ez badugu aurkitzen, gure ikerketen eremutik kanpo utziko dugu Saneustak. Suizidoak, susmo txarrak, areagotuko ditu baldin eta aitorpen idatziak faltsutu egin direla aurkitzen bada. Baina bestela bada, alegia egiaztatzen badira. Kasu horretan suizidioa guztiz ulergarria gertatuko da. Eta ez dugu geure analisiaren ildotik zertan desbideratu. Nik orain proposatzen dizudan azterbidean, baztertu egingo ditugu tragedia honen barneko alderdiak, eta ingurukoetan jarriko dugu arreta. Ikerketa modu hauetan, ez da hutsegiterik txikiena izaten azterketa hurbilekoenera mugatzea, inguruko gorabeherak eta behin-behinekoak guztiz ahazturik. Epaiketetan usadio txar bat izaten da. Garrantzitsua dirudienaren esparrura mugatzen dira frogak naiz eztabaidak. Eskarmentuak ordea ondo erakutsi digu benetako filosofiak beti erakusten duen bezala, itxura zutsalak diren gauzetatik sortzen dela egiaren parte handi bat, handiena agian, eta hastapen horren letratik ez ezik, hastapen horren espiritutik erabaki du zientzia modernoak ezagutzen ez denari buruzko kalkuluak egitea. Baina agian nauzu ondo ulertu, giza jakintzaren historiak behin eta berriz erakutsi digu aurkikuntza gehienak, eta baliagarrienak alboko eta ustekabeko gertaeretatik etorriak direla, eta hain da hori agerikoa, non azkenean beharrezko bihurtu baita, aurrera bidearen ikuspuntutik, lekua uztea, eta ez bakarrik leku zabala, aitzitik, lekurik zabalena, zori hutsaz, eta normalean espero denetik guztiz aparte, sortzen diren asmaketentzat. Filosofiaren ikuspuntutik, ez da gaur egun egokia, izango denaren ikusmoldera iristeko, izan denaren gainean oinarritzea. Istripua azpiegituraren parte gisa onartzen da. Kalkulugai bihurtu dugu aukera. Eskoletako formula matematikoen mende jartzen dugu ikusi eta irudikatu gabea. Berriz ere esango dizut. Alase gertatzen baita beti. Alboko gertaeretatik etorri ohi da egiaren parterik handiena. Eta horrekin loturik dagoen hastapenaren espirituarekin bateginik. Kasu honetan ere gertaeraren beraren lurrain zapaldu. Eta emankortasunik gabeko horretatik, gertaera inguratzen zuten gorabehereetara desbideratuko dut bilaketa. Zuk aitorpen idatzien balioa egiaztatzen duzun artean. Nik egunkariak aztertuko ditut. Zuk orain arte egin duzuna baino modu orokorragoan. Honaino, ikerketaren eremua baino ez dugu aztertu. Baina harrigarria litzateke nik proposatzen dizudan moduko egunkarien miaketa zabal batek, bilaketaren norabidea zehaztuko diguten puntu txiki batzuk ez eskaintzea. Duponen iradokizunei jarraituz, aitorpen idatzien azterketa xehe egin nuen. Aitorpenen balioaren egiaztatze erabatekoa izan zen azterketaren emaitza. Eta horren ondorioz egiaztatu zen Saneustaken errugabetasunarena ere. Bitartean, egunkarien behaketan nire iritzi bezain sedegabean ziarduen nire adiskideak. Astearen bukaeran, pasarte hauek jarri zizkidan begien aurrean. Orain 3 urte eta erdi edo, oraingoaren oso antzeko istiluak sortu zituen Mariro Jetonen beronen desagerketak, Monsieur Leblanken lurrindendatik desagertu baitzen, Palais Royalen. Nola nahi ere, astearen bukaera aldera, dendako bere ohiko lekuan agertu zen neska ostera, berezkoa ez zuen zurbiltasunarin bat kenduta, beti bezalako sea. Monsieur Leblankek eta neskaren amak esan zuten landaldera joana zela, adiskide bati bisita egitera, eta bere alase estali zuten auzia. Gure ustez, oraingo desagertze hau aurrekoaren klase bereko bitxikeriaren bata, eta astebeteren buruan, edo hilabete baten buruan agian, geure artean izango dugu Mari berriz ere. Evening Paper, ekainak 23, asteleena, atzo arratsaldeko egunkari batek Mademoiselle Luyeten beste desagertze misteriotsu bat aipatzen zuen. Gauza jakina da, Leblanken dendatik desagertu zen astean,
neska itsas ofizial gazte batekin ibili zela, zeina ondo ezaguna baitzen bere nasaikeriagatik. Zorioneko eztabaida batek, hala pentsa daiteke, etxera itzultzera bultzatu bide zuen neska. Badugu gizon lizun horren izena, Parisen baitago une honetan, baina, aixe ulertuko diren arrazoiengatik. Ez dugu hemen aipatuko. Le Mercuri, ekainak, 24. Asteartea, herenegun izan daitekeen erasorik lazgarriena gertatu zen hiritik gertu. Gizon batek, emaztea eta alaba ondoan zituela, Ilunabarraldean, 6 gizon gazteren zerbitzuak ordaindu zituen. Sena ibaiaren ertzetik gertu arraunean baitzebiltzan, ibaia txalupaz gurutzatzearren. Beste aldera iritsita, lehorreratu ziren 3 bidaiariak, eta txaluparen bistatik urrundu zirenean, alaba hartu zen bertan utzi zuela eguzkitakoa. Haren bila joan zen, baina taldeak harrapatu egin zuen. Eraman zuten neska ibaira, estali zioten ahoa, eta bortizkeria eraso zioten. Gero lehorrera eraman zuten berriz neska, gurasoekin txalupara igo zen lekutik ez urruti. Gizon madarikatu horiek ihes egin dute, baina polizia atzetik segika dute, eta laster harrapatuko ditu batzuk. Morning Paper, ekainak 25, gutun pare bat jaso dugu. Azken doilorkeriaren krimena meneri leporatzen diotenak. Baina legezko galdeketa batek, jaun hori erabat errugabe aitortu baitu, eta gure albiste emaileen argudioek. Sakonak baino areago, kartxutasunez beteak diruditen ezkero. Ez deritzogu egoki argudio horiek publiko egiteari. Morning Paper, ekainak 28, zenbait gutun aski sinesgarri jaso dugu, itxuraz iturri desberdinetatik datozenak. Eta Mariroiet zoritxarrekoa igandero iria betetzen duten gaizki lebanda horietako baten biktima izan dela segurtzat jotzen dutenak. Gure iritzia erabata ideia horren aldekoa. Argudio horiek argitaratzen saiatuko gara ondoko egunotan. Morning Paper, ekainak 31, asteartea, asteleenean, aduana zerbitzuetan diharduen gabarrazain batek, Sena ibaian behera utxik zioan txalupa bat ikusi zuen. Belak txaluparen ondoan zeuden, eta gizonak atoean garraiatu zuen gordetegiraino. Hurrengo egunean atera egin zuten handik, naiz eta bertako langileek baimenik emanez. Txaluparen lema ordea gabarra gordetegian dago. Ledilienk, ekainak 26. Asteartea, egunkarietako pasarte horiek guztiak irakurri ondoren, gure kasuarekin zerikusirik ez zutela iruditu zitzaidan, eta horrez gainera, ezin asmatu nuen nondik nora lotu zitezkeen eskuartean genuen auziarekin. Duponen azalpenen zain geratu nintzen, ez dut orain lehenengo eta bigarren pasarte ez jarduteko asmorik esan zuen. Poliziaren arduragabekeria erakutsi nahi nizulako kopiatu ditut batez ere, zeren polizia prefektuak esandakotik ulertzen dudanez. Ez baita batere arduratu aipatzen den itsas ofizial horri buruzko azterketarik egiteaz. Hala ere, ez du zentzurik Mariren lehen desagerketaren eta bigarrenaren artean lotura posiblerik ez dagoela esateak. Eman dezagun aurreneko iesaldian gazteek errieta egin zutela, eta neska, traizionaturik, etxera itzuli zela. Gauza gara orain bigarren iesaldi bat, baldin eta berriz ere iesaldi bat gertatu dela jakiten badugu. Traidorearen asmoen berriztatze baten gisara ulertzeko, bigarren pertsona baten proposamenen emaitza gisara baino areago, maitasun istorio berri baten hasiera modura ezik, garai bateko maiteminduen adiskidetze modura ikus genezake. 10 aukera baten kontra dira Marirekin behin ihes egina zenak beste iesaldi bat proposa zezan. Inoiz iesaldi proposamenak izan dituen neska bati beste pertsona batek antzekoak egin beharrean. Eta azpimarratu behar da, aurreneko iesaldi jakinaren eta bigarren iesaldi ustezkoaren arteko denbora bitartea, itsas armadako gizonen itsasaldiena baino hilabete batzuk luzeseagoa dela. Itsasoratu beharrak eten ote zuen maitalearen lehen doilorkeria, eta itzuli orduko saiatu ote zen bete gabe zeuden, edo berak oraindik bete gabe zituen asmoak burutzen. Gauza hori ez guztiez ezer ez dakigu. Esango duzu nola nahi ere, bigarren kasuan etzela aipatu dudan iesa bezalakorik izan. Etzen izan, ez, halakorik, baina esan algenezake ezela asmo frustraturik izan. San eustak alde batera utzita, eta behar bada baita bobe ere, ez dakigu Mariren senargaien berri, ez behintzat senargai ezagunen berri. Beste ez da ezer aipatzen, nor da ordea eskutuko maite hori, ahaideek ezagutzen ez dutena, ahaide gehienek behintzat, baina Marik igande goizean ikusten duena, eta hain duena fidagarria. Non ez baitu dudarik egiten Ilunabarreko itzalak jaisten diren arte barrir duruleko arboladi bakartietan arekin egoteko. Zein da eskutuko maite hau, galdetzen dut. Ahaide gehienek ezagutzen ez duten hori, eta zer esan nahi du Madame Royetek Maria abiatu zen goizean egin zuen iragarpen bitxiak.
Beldur naiz Mari ez ote dudan berriz ikusiko. Ezin imaginatu dugu madang, oietek iesaldiaren berri bazekienik. Baina ezin aldugu suposatu neskak bazuela asmo hori, etxetik alde egitean, bere izebari bisita egitera zioala eman zuen aditzera, Lude Dromsera, eta beraren bila joan zedila iluntzean eskatu zion San Eustaki. Lehen begiratuan, nire iradokizunaren guztiz kontrakoa da datu hori, baina pentsa dezagun pixka bat. Mari lagunen batekin elkartu zela, harekin gurutzatu zuela ibaia, eta barri erdurulera arratsaldeko 3 iritsi zela, hori guztia jakina da, baina pertsona horrekin joatea onartu bazuen, edozein asmorekin, amak jakinik ala, ez, etxetik abiatzerakoan hartuko zituen gogoan bere senarga izan, Eustaki sortuko zitzaizkion txundimena eta susmo txarrak, beraren bila Lude Dromsera esandako orduan joan, eta neska etzelaan izan jakitean, eta areago, albiste estugarri horrekin ostatura itzuli, eta neska etxetik kanpora noiztik zebilen entzutean. Marik pentsatuko zuen horretan guztian, aldez aurretik bururatuko zitzaion San Eustaken samina, bururatuko zitzaizkion etxeko guztien susmoak. Susmo horiei aurre egiteko etzen noski etxera itzuliko. Alabaina, susmoek ez zuten garrantzi handirik izango Marirentzat. Ez zuela itzultzeko asmorik suposatzen badugu. Gogo eta hauek egiten irudika genezake. Halako batekin elkartu behar dut ihes egiteko sedeaz, edo neuk baino ez dakizkidan bestelako sedeez. Plana aldaraziko didanik ezer ez du gertatu behar, izebari bisita egitera joango natzaiola Lude Dromsera adieraziko dut, eta harekin pasatuko dudala eguna. Ilundu arte ez dadila nire bila etorri esango diot San Eustaki, eta era horretan, ahalik eta denbora luzeena eman ahal izango dut etxetik, kanpora batere susmo txarrik edo larritasunik sortu gabe, eta era horretan beste edonola baino denbora gehiago irabaziko dut. Iluntzean nire bila etor dadila eskatzen badiot San Eustaki, lehenago ez da etorriko, baina nire bila etortzeko eskatu ere egiten ez badiot, denbora gutxiago izango dut ieserako, lehenago itzuliko naizela pentsatuko dute eta lehenago estutuko dira nire faltarekin, baina itzultzeko asmoa banu, pertsona horrekin ibilaldi bat egitea beste asmorik izango ez banu, ez nioke eskatuko San Eustaki nire bila etortzerik, izan ere, bila etorrita, ziur jakingo luke iruzur egin niola, eta hortaz, gezurraren ez jakin geratuko litzateke, etxetik alde egitean nire asmoaren berri emanez, ilundu aurretik itzuli, eta izebari bisita egitera joan naizela Lude Dromsera esango banio, baina, ez baitut itzultzeko asmorik ez behintzat zenbait astez, edo zenbait gauza eskutatu arte, denbora irabazten besterik ez dut arduratu behar, azpimarratu duzu, zeure oharretan, neska gaizkile talde baten biktima izan delako iritzia dela, uzi triste honetan zabalduena, eta halaxe izan dela hasieratik. Herriaren iritzia ordea, baldintza batzuetan, kontuan hartzekoa izaten da, herri iritzia berez sortzen denean, guztiz bere kasa agertzen denean, intuizioaren pare ikusi beharko genuke, horixe baita gizabanakoaren jeinuaren berezitasuna. 100 kasutatik 90 herriaren erabakiaren alde egingo nuke, baina garrantzitsua da sugestio arrasto nabarmenik ez izatea. Iritziak, hutsik, herriarena berarena izan behar du, eta bereizketa hori, sarritan, oso nekeza izaten da antzematen, eta oro bate usten, kasu honetan, gaizkile talde bati buruzko iritzi publikoa, 3. aldizkari pasartean zehetasunez kontatzen den alboko gertaera horrek ekarri du nik uste. Paris osoa dago aztoratua Mariren gorpuaren aurkikuntzarekin, gaztea baita, ederra eta ezaguna, bortizkeria seinaleak ageri dituela aurkitu da gorputza, eta ibaiko uretan, baina orain jakin denez, neska hilbide zuten garai berean, edo garai bertsuan, zenduak pairatu zuenaren antzeko eraso bat, ezain besterainokoa alere, eragin zion gaizkile talde batek, beste emakume gazte bati. Harritzekoa alda herriaren iritzian izugarrikeria ezagun batek, izugarrikeria ez ezagun batean eragina izatea. Iritzi hori norabide baten zain zegoen, eta ara zeinen egoki eskaini duen norabide hori doilorkeria ezagunak. Mari ere ibaian aurkitu zuten, eta ibai horretan bertan gertatu zen aurreko erasoa. Bi gertaeren arteko loturak hain dira nabarmenak, non benetan harrigarria izango baitzen herria horretaz ez konturatu izana. Baina lehen erasoa, horrela gertatu zela badakiguna, ezer baldin bada, bigarrena, ia aldi berean jasozena, modu berean gertatu ezelako frogada, izan ere miraria izango baitzen, gaizkile talde bat, leku jakin batean, okerreko izugarrikeria bat egiten ari zen une berean, haren antzeko beste talde bat, antzeko lekuan, hiri berean egoera berean, bitarteko eta tresna berberekin, hain zuzen ere modu bereko kaltea egiten aritzea,
justu garai berean. Baina zer sinestarazten digu bada herriaren iritzi ustekabean gidatu horrek. Ez bada gertaeren parekotasun miresgarria. Aurrera egin baino lehen, pentsa dezagun nolakoa izan zitekeen hilketaren gertalekua. Barri erduruleko arboladian. Arboladi hori, trinkoa izanik ere, errepide publikotik oso gertu dago. Barrualdean badira 3 edo 4 harri handi. Eserleku moduko bat osatzen dutenak, bere atzealde eta aulkitxoarekin. Goiko harrian azpiko gonazuri bat aurkitu zen, bigarrenean, zetazko zapi bat. Eguzkitako bat, eskularruak eta sakelako musuzapi bat ere agertu ziren. Musuzapiak izena zuen brodatua. Mariroiet, soinekoaren puskak agertu ziren inguruko adarretan. Lurra zanpatua zegoen, sasiak hautsiak zeuden. Eta nonahi ageri ziren borrokaldi gogor baten erakusgarriak. Egunkariek arboladiko aurkikuntzari harrera beroa egin bazioten ere, eta aho batez suposatu zen arren Urase zela erasoaren gertalekua. Onartu beharra dago badela arrazoirik duda egiteko. Sinets nezake ura izan zela gertalekua, baina alere duda egiteko bada arrazoi aski. Le Commercielek iradoki zuen moduan, Pabesan Andreko inguruan baldin bazegoen benetako gertalekua. Krimenaren egileak, oraindik Parisen zirela emanez gero, izuak jota geratuko ziren, jende guztiaren arreta modu horretan bide zuzenera bideratzen zela ikusita, eta zenbait buru klasetan, arreta hori desbideratzearren, sortuko zen berehala zerbait egiteko premia. Hortaz, barri erduruleko arboladia lehendik ere susmagarria zelarik, segituan bururatuko zitzaien gaizkilei gauzak aurkitu ziren leku horretan usteko ideia. Daturik ez dago aurkitu diren gauzek egun batzuk baino gehiago zeramatzatela arboladian frogatzen duenik. Le Soleilek hala suposatzen badu ere. Aldiz, bigarren mailako datu asko dago. Inoren arreta erakarri gabe. Han ezin egon izan zirela adierazten duena. Zoritxarreko igande hartatik mutilek aurkitu zituzten arratsalderaino doan 20 eguneko bitartean. Euriaren eraginez ondatuak eta lizunduak zeuden, dio Le Soleilek, bere aurrekoen iritzia beretuz, eta lizunak elkarri erantsiak. Belarra hazia zegoen haien inguruan eta gainean. Eguzkitakoaren zeta gogorra zen, baina barrutik elkarri itsatsita zeuden izpiak. Goialdea tolestua zegoen, osorik lizundua eta usteldua ageri zen, eta hautsi egintzen zabaltzean. Belarra hazia haien inguruan eta gainean zegoela, argi dago bi mutikoen hitzetatik hots. Haien oroitzapenetatik, jakin zitekeela, haiesek jaso baitzituzten gauzak eta eraman baitzituzten etxera, 3. pertsona batek ikusi gabe. Belarra ordea, eguraldi bero ezea denean bereziki. Eta horrelako sea zen hilketaren garaian, haizea ziko da 2 edo 3 atzegun batean. Lur belarra ziberrian dagoen eguzkitako bat, aste bakar batean, begi bistatik erabat ezkutaturik utz dezake azten ari den belarrak. Eta Le Soleilek hainsetatsu azpimarratzen duen lizun hori delata. Hainsetatsu non oraintxe errepikatu dizudan paragrafo labur horretan 3 bider baino gehiagotan aipatzen baita. Ez aldaki bada nolakoa den. Esan egin beharra zaio izadian diren onjo mota ugarietako bat dela. Ezaugarri ohikoena 24 ordutan haztea eta galtzea duena. Hala, begiratu bakar batean ikusten dugu gauza haiek arboladian gutxienez azken 3 edo 4 asteak zeramatzatelako ideiaren euskarri hori, halako harrotasunez aipatu dena, guztiz gauza zentzugabea eta hutsala dela gertatuaren froga gisa. Beste aldetik, neke sinetxe daiteke gauza horiek aste batez baino luzeago geratu ahal zirenik delako arboladi horretan, igande batetik, besterako bitartea baino luzeago behintzat. Parisko inguruak zerbait ezagutzen dituztenek ederki asko dakite zeinen zaila den leku bakartiak aurkitzea. Ez bada aldirietatik oso urruti, esploratu gabeko leku bat, eta baita gutxitan bisitatzen den leku bat ere, ez dago aurkitzerik Parisen inguruko baso edo arboladietan. Are gutxiago aurkituko du alakorik, barrenenean izadiaren maitale izanagatik ere, metropolis handionetako hauts eta berotasunean lan egin behar duenak. Arrezazu alako pertsona bat. Eta alegin dadila. Asteburuetan nahi baduzu, bere bakardade egarria inguruan ditugun edertasun naturaleko lekuetan asetzen. Bigarren urratsa egiten duenerako, gizatxarren batek deusestuko dio sortzen hasia zen sarma, edo parrandan dabilen talderen batek, zuhaitz osto trinkoenen artean bilatuko du bakartasuna, baina alferrik izango da dena. Horrelako selekuak izaten dira jendilaie gehiena ibilitzen den bazterrak, hantxe daude tenplorik loituenak, bihotza guztiz minduta, ibiltariak berriz ere Paris kutsatura ihes egingo du, eta hiria ez zaio hain gorrotagarria gertatuko, berezikinean ez baita hain zentzugabea, baina hain hartuak egoten badira astegunetan hiri baten inguruak,
Zer ez ote da gertatuko igandean, egun horresetan bereziki, egitekoen premietatik libre, edo krimenerako aukerez kabeturik, hiriko mugen bila abiatzen da hiriko gaizkilea. Ez landaldearen maitasunagatik, barrenean mesprezatu egiten baitu. Aldiz, gizarteak ipintzen dizkion muga eta konbentzioetatik ihes egiteko. Ez ditu haize freskoa eta zuhaitz berdeak desiratzen. Landaldeko nasaitasun erabatekoa desiradu. Han, bide ertzeko ostatuan, edo basoetako zuhaitzen atzean. Bere adiskideek izan ezik inork ezpaitu ikusten, libre da barre algara faltsuen gehiegikeria eroetan. Askatasunaren eta edariaren emaitza bateratuan aritzeko. Behatzaile objektiboari agerikoa gertatzen zaiona baino gehiagorik ez dut esango. Errepikatzen dizudanean gauza horiek luzaroan, igande batetik bestera, aurkitu gabe geratu izana, non eta Paris ondoko arboladi batean, hori gutxienera, gauza miragarri baten gisara ikusi behar dela, baina gure arreta erasoaren benetako gertalekutik desbideratzeko ipini zirela gauza horiek arboladian pentsarazten duten arrazoiak ere badira. Aurrena, kontura zaitez zein egunetan aurkitu ziren gauzak. Konpara ezazu egun horren data Neronek egunkarietatik jaso dudan 5. artikuluaren datarekin. Konturatuko zara presakako gutun ura egunkarira iritsi, eta berehala egin zela aurkikuntza. Izan ere, gutun horiek, era askotakoak eta itxura ziturri desberdinetatik iritsiak izan arren, puntu bera seinalatzen zuten. Hots, gaizkile talde bat zela erasoaren egilea pentsarazi nahi zioten jendeari, eta barri erdurulen ingurua gertalekua. Hori dela eta, gogoan hartu beharrekoa ez da. Gutun horien ondorioz edota gutunek jendeari pentsarazi nahi ziotenaren ondorioz, aurkitu zituztela mutiko horiek arropak eta aldiz, gogoan hartu behar den gauza da arboladian ez zeudelako ez zituztela lehenago aurkitu. Hortaz, gutun horiek idatzi zituztenek berek utzi zituztela han pentsatu behar dugu, albistearen egun berean edo zerbait lehenxeago. Arboladia berezia da, oso arboladi berezia zinez, oi baino askoz ere sarriagoa da, itxitura berez esitu horren barruan 3 harri daude, oso bereziak, atzealdea eta aulkitxoa zituen eserleku bat osatzen dutenak. Eta arboladi hori, antze naturalean ainaberatsa, Madame de Luken etxearen ondoan dago, handik metro gutxira, eta haren umeek sasien artean ibiltzeko ohitura dute, arrautsi belarraren azalaren bila. Gapustu zoroa izango alitzateke 1000 baten kontra, ez egun bat ere pasa umeetako bat areto itzaltzu horretan sartu, eta bere tronu naturalean eserita egoten ez dena. Horrelako apustu bat ez du da egiten duena, edo ez da sekulan aurra izan, edo ahaztu zaio nolakoak diren aurrak. Berriz esango dizut. Oso nekez uler daiteke nola egon zitezkeen gauza horiek arboladian egun pare batez baino gehiago inork ere aurkitu gabe, eta horregatik, bada aski oinarririk, Le Soleilen ezjakintasun dogmatikoa gorabehera, aurkitu ziren lekuan jarri zituztela pentsatzeko, eta nahiko berandu jarri zituztela gainera. Baina badira beste arrazoi batzuk, eta orain arte aipatu ditudanak baino sendoagoak utzi egin zituztela pentsatzeko. Kontura zaitez modu guztiz artifizialean zeudela gauzak ipinita. Goiko harrian azpiko gona txiki bat zegoen, bigarrenean zetazko zapi bat, haien inguruan sakabanatuak, eguzkitako bat, eskularruak, eta sakelako musu zapi bat. Mariroiet izena brodatua zuena. Horrelaxe antolatuko lituzke hain zuzen ere gauzak naturaltasunez jarri nahiko lituzkeen pertsona ez oso zorrotz batek. Baina antolamendu hori ez da inola ere naturala. Nik gauza guztiak lurrean sakabanatuta eta zanpatuta aurkitzea esperoko nuke. Zuhaitzen arteko barrun behertsi horietan, nekez geratuko ziren azpiko gona eta zapia harrien gainean tente, zenbait lagun borrokan eta tiraka zebiltzala, lurra zanpatua zegoen, sasiak hautsiak zeuden, eta nonaia geri ziren borrokaldi gogor baten erakusgarriak, eta horrazpiko gona eta zapia, apaletan ipinita baleude bezalase. Sasiek urratutako soinekoaren puskak 3 bat atz zabal eta 6 atz luze ziren. Puska bat soinekoaren azpildurarena zen, eta pasaratua zegoen, erauzitako puskak ematen zuten. Hor uste ez duela, esaldi ikaragarri susmagarria erabili du Le Soleilek. Puskak, deskribatu diren moduan, puska erauziak dirudite, egia da, berariaz eta eskuaz erauziak ordea, gauza guztiz ezoikoa da. Arantza baten eraginez, edozein jantzitan, hau erauzi den modu berean oial puska bat erauzia gertatzea. Oial hauen egikera dela ta, eunean trabatutako arantza edo hiltze batek karratuak osatu zurratuko ditu, luzetarako 2 urraduretan banatuko ditu, elkarri buruz angelu zuzenak osatzen dituztela, eta erpin batean elkartuko dira 2 urradurak arantza sartu den lekuan,
nekez pentsa daiteke ordea oial puska hori erauzia dagoenik. Nik ez dut horrelakorik sekulan ikusi. Ez da zuk ere. Halako oial batetik puska bat erauzteko, bi indar behar dira, norabide desberdinetatik tirakai, ia kasu guztietan. Oialak bi ertz balitu ala. Adibidez, sakelako musuzapi bat balitz eta hartatik zerrenda bat atera nahi izan ezkero. Orduan bakarrik izango litzakete aski indar bakarra. Baina kasu honetan soineko bat daukagu, ertz bat baino ez duena. Soinekoaren barrenaldetik arantzak erabiliz zerrenda bat ateratzeko. Barrenaldeak ez baitu ertzik, mirari bat beharko litzateke. Arantza bakar batek ezingo baiuke horrelakorik egin. Aldiz, ertz bakarra dagoenean ere, bi arantza behar dira, jardungo dutenak, batak, bi norabide desberdinetan, eta besteak batean. Eta hori, azpildurarik gabeko ertza baldin bada, azpildura izan ezkero, zentzurik ez du ia honek guztiak. Ikusten duzu beraz eragozpen asko eta handiak direla arantza hutsak, erabiliz oial puskak erauziak gerta daitezen. Eta hala ere, ez bakarrik puska bat, asko baizik. Erauzi zirela modu horretan sinetsi behar omen dugu. Puska bat, gainera, soinekoaren azpildurarena zen, beste puska gonaren zatia zen. Ez azpildurarena, alegia. Guztiz erauzia omen zegoen arantzen eraginez, nondik eta soinekoaren barnealde ertz gabetik. Horrelakoak, ezinestea, nik uste, erraz barkatuko digute. Hala ere, denak batera hartuta behar bada. Ez dira hain zentzugabeak gertatzen. Konparatzen badira gorpua desagerrarazteko ardura izan zuten hiltzaile batzuek gauzak arboladi horretan utzi izanaren gertaera harrigarriarekin. Baina agian ez nauzu behar bezala ulertu. Arboladi hori, erasoaren gertalekua izan zela okatzeko asmoa dudala iruditzen bazaizu. Arboladian izan zitekeen okerren bat, edo istripu bat behar bada Madame de Lukenean. Baina hori, izan, ez da hain puntu garrantzitsua, gure egitekoa, ez da gertalekua zein izan zen asmatzea. Aldiz, hilketaren egileak aurkitu behar ditugu. Nire argudioen helburua zen, aurrena, eta argudiatzeko moduaren xehetasunak eta zehaztasuna gorabehera. Lesoleien baiespen sendo eta ausarten zentzurik eza agerian jartzea. Eta bigarren, eta ororen gainetik, bide naturalenetik bultzatu nahi zintudan puntu honi buruz berriz ere hausnarketa egitera. Alegia, hilketa hau talde baten lana izan ote den hala ez pentsatzera. Auzi hau laburtzeko, aipatu besterik ez ditugu egingo galdeketan, mintzatu zen auzitegiko sendagilearen xehetasun iguingarriak. Gauza bakar bat esango dizut, Parisko anatomista izendun guztiek, zehaztasun eta oinarri sendoen falta direla eta barregarri utzi dituzte, gaizkileen kopuruari dagokionez, gai honi buruz argitaratu diren dedukzioa. Kontua ez da gauzak ezin izan zirela gertatu deduzitu den bezala, baizik eta oinarririk ez zegoela dedukzio hori egiteko, eta bestelako dedukzio bat egiteko, ez aldago oinarririk. Gogo eta egin dezagun orain borrokaldiaren erakusgarri hori ez, eta pentsa dezagun zer iradokitzen duten, talde bat. Baina ez aldute areago iradokitzen talde baten eza, etze borroka klase izan zitekeen alako borroka, hain gogorra eta luzea, non utzi baitzituen erakusgarriak. Neska ahulda babesgabe baten eta balizko gaizkile talde horren artean, beso indartsu batzuen estutu isila. Eta hortxe bukatuko zen dena, biktimak guztiz pasiboa izan behar zuen, erabat haien borondatearen mendeko. Hori dela eta, gogoan izan pertsona bakar batek baino gehiagok egindako eraso baten gertalekua izatearen kontra erabiltzen baldin badira, kasu horretan bakarrik direla erabilgarriak arboladia krimenaren gertalekua izatearen kontrako argudio gehienak. Erasotzaile bakarra bazen pentsa genezake, eta kasu horretan besterik ez. Hain izan zela borrokaldi gogorra eta luzea, non ageriko erakusgarri horiek utzi ahal izan baitzituen. Hori dela eta, ipatu dut jada nolako susmoak sortzen dituen pentsatzeak gauzak utzi egin zirela aurkitu ziren arboladian. Ia ezinezko gauza dirudi erruaren erakusgarri horiek aurkitu ziren lekuan oharkabean utzi izan zen gorpua leku aldatzeko askiadore, hala ematen du. Baina gero, gorpua bera baino nabarmenagoa den froga bat, gorpuaren ezaugarriak berehala ezabatuko zituen, eta hondamenak, utzi da erasoaren tokian, musuzapia dut gogoan, zenduaren izena idatzia daramana. Istripuz gertatu bazen, etzen izan talde bati gertatua. Pertsona bakar baten istripua izan zela baino ezin dugu pentsatu. Ikustezagun, pertsona batek egin du hilketa, bakarrik dago zenduaren fantasmarekin, ikaratuta dauka bere aurrean, lurrean, mugimendurik batere gabe ikusten duen horrek. Joan zaio Greenaren indarra,
eta hilek ernatu ohi duten ikara horretarako badu lekurik bihotzean. Ez du taldeak bere zorrarazten duen konfiantzarik batere. Bakarrik dago hilarekin. Dardarka ari da, eta ikarak akabatzen dago. Hala ere, gorpuarekin zerbait egin beharra dauka, ibaira darama, baina atzean utzi ditu erruaren gainerako erakusgarriak, zeren zaila baita. Ezinezkoa ez esateagatik, pisu guztia aldi bakarrean garraiatzea, eta oso erraza du atzean utzi dituen gauzen bila itzultzea, baina barruan duen ikara hori bikoiztu egin zaio uretarako bidaia neketsuan. Bizitzaren soinuak ditu bidelagun. Dozena bat bider entzun du edo irudikatu du behatzaile baten urratsa. Hiriko argiek berek ikaratzen dute. Hala ere, agonia mingarrizko urrats luze eta sarriak egin ondoren, heldu da ibaiaren ertzera, eta egin dio egin beharrekoa bere zama beldurgarriari, saluparen bat erabiliz behar bada. Baina gero, ze altxor klase du bada munduak harentzat gordea, nolako mendekuz mehatxatzen du hiltzaile bakartia bide neketsu eta erriskutsu horretatik itzularazteko, nora eta arbola dira eta hango oroitzapen hilgarrietara, ez da itzultzen, ondorioak espaitzaizkio jada asola, naita ere ezingo litzateke itzuli, iesa da gogoan darabilen pentsamendu bakarra. Bizkarra ematen die betiko zuaitz beldurgarri horiei, eta deabrua atzetik segikabalu bezala alde egiten du handik betiko, baina taldea izan balitz. Nola, kopuruak segurtasuna emango zien elkarri, baldin gizatxarramorratuak segurtasunaren beharrika du. Eta gizatxarramorratu ez osatuak izaten dira delako gaizkile talde horiek. Kopuruak berriz diot, gizon bakarra geldiaraziko lukeen beldur izugarri eta arrazoigabe hori ezabatuko luke, eman dezagun lagun batek, bi lagunek, hiruk, egin dezaketela hutsegiterik. Baina hutsegite hori, etzen gertatuko baldin laugarren bat izan balitz, ez zuten atzean ezer ahaztuko, zeren, kopuruari esker, gauza guztiak batera eramateko gai izango baitziren, etzen itzuli beharrik izango. Gogora ezazu orain nola aurkitu zen soinekoan gonaldeko zerrenda bat erauzia. Zerrenda bat, uin bat zabal, erauzia ageri zen beheko azpilduratik gerri alderaino, baina guztiz puskatu gabe, gerriaren inguruan ageri zen, hiru bider tolestua, eta atzealdean korapilo moduko batez lotua, helburu jakin batez egin zen hori. Hau da, helduleku bat osatu eta gorpua arrastaka eramateko, baina talde bati bururatuko ote zitzaion horrelako gauza bat egitea, 3 edo 4 lagunik, gorputzadarrek, ez bakarrik aski helduleku. Aitzitik, heldulekurik hoberena eskainiko zieten, ideia hori pertsona bakar batena da, eta horrek beste puntu honetara garamatza, alegia lekuaren eta ibaiaren arteko bidean, esiak altxata zeuden, eta lurrean berriz, zama astunen bat arrastaka eramana izan zelako aztarrenak ageri ziren, baina gizon bat baino gehiago izanik, arduratuko ote ziren esi bat altxatzea den bezalako alferreko lana egiteaz, zertarako eta istant batean edozein esiren gainetik jaso zezaketen gorpu bat pasarazteko. Gizon talde batek horrela eramango alzuen bada gorpu bat, arrastatzearen seinalen nabarmenak utziz. Eta Le Commercielen ohar bat aipatu behar dugu, hemen, lehenago nolabait ere komentatu dudan ohar bat, zoritxarreko neskaren azpiko gona baten zati bat. Hala dio, erauzia zegoen eta neskaren kokotzaren azpian lotua, buruaren atzealdetik, garrasirik egin ez ezan seguraski, musuzapirik ez zuten morroiek egina da hori, esan dut lehenago ere gaizkileak ez duela sekulan sakelako musuzapirik falta izaten, baina ez da hori justu orain azpimarratu nahi dizudan gauza, oial zati hori erabili zen, Le Commercielek iradokitako helburuarekin, ez gaizkileak musuzapia falta zuelako, arboladian aurkitu den musuzapiak frogatzen duen bezala, eta haren sedea ez zela garrasirik egin ez ezan argi uzten du. Oro bat, uial zatia erabili izanak, helburu horretarako askoz egokiagoa zen musuzapiaren ordez, baina delako oial zati horretaz hala diote lekukotasunek, lepoaren inguruan lotuta aurkitu zuten, ez estu, baina bai korapilo sendo batez segurtatua, ez dira oso hitz zehatzak, baina hala ere, ez dira Le Commercielek argitaratu dituenak bezalakoak. Zerrenda hori 8 atza zabal zen, eta hortaz, muselinazkoa izanik ere, tolestua edo luzetara bihurritua, banda sendo bat osatuko zuen. Eta horrela, bihurrituta, aurkitu zuten, ona nire dedukzioa, gorpua urruti samarretik, arboladitik naiz beste edonondik, besoetan eraman ondoren, haren gerrialdean lotutako zerrenda baten laguntzaz, horra non konturatzen den hiltzaile bakartia. Era horretan eraman da, bere indarrerako astunegia gertatzen zaiola gorpua. Hortaz, zama arrastaka eramatea erabaki du. Aurkitutakoak ere arrastaka eraman zutela frogatzen du. Asmo hori gogoan hartuta,
beharrezko gauza zuen gorputz adar bati soka baten moduko zerbait lotzea. Lepoaren ingurua zen horretarako lekurik egokiena, buruak eragotziko lioke eta irristatu eta ateratzea. Eta orduan gogoratuko zitzaion hiltzaileari dudarik gabe, gerrialdeko zerrenda, huraxe erabiliko zuen, baldin eta gorpuaren inguruan bihurritua eta korapilo batez segurtatua egonez balitz. Eta gainera, ura ez zegoen soinekotik erauzia. Errazagoa zen azpiko gonatik beste zerrenda bat ateratzea. Urratu zuen, estutu zion gorpuari lepoaren inguruan, eta halase eraman zuen biktima ibaiaren ertzeraino arrastaka. Zerrenda hori, neke handiz eta denbora galduz bakarrik eskura zitekeena, eta bere sedea erdizka baino betetzen ez zuena gainera. Zerrenda hori erabili izanak. Frogatzen du musuzapia jadanik eskura ezina zen une batean sortu ziren gorabeherek ekarri zutela haren premia. Alegia, lehen ere pentsatu dugun bezala, arboladitik alde eginda gero, baldin arboladia bazen, sortu zen premia hori, arboladiaren eta ibaiaren arteko bidean. Baina esango didazu, hilketa izan zen garai bertsuan, gizon talde bat ibili zela arboladitik gertu azpimarratu zuen Madame de Lucek bere aitorpenetan. Hori onartzen dizut. Duda egiten dut ordea dozena bat alde ere ezote zen ibiliko. Madame de Lucek deskribatu duenaren modukoak, barri erdurulen bertan edo inguruan tragedia izan zen garai berean. Baina iguin hori, Madame de Lucen aitorpen nolabait ere beranduko eta oso susmagarriak gorabehera. Iguin hori sorrarazi duen talde bakarra dama zintzo eta kezkationek besterik ezbaitu aipatzen. Haren pastelak jan, haren brandia edan eta ordaintzeko nekea hartu gabe alde egin zuen urase da, eta hortik haserre hau. Baina zein da zehatz mehatz Madame de Lucen aitorpena, gizatxar talde bat azaldu zen. Lainezaz betea, ordaindu gabe jan eta edan ondoren, gizonaren eta neskaren bide beretik alde egin omen zuten, ilunabarrean itzuli ziren ostatura, eta atzera gurutzatu zuten ibaia, ikaragarrizko presaz nonbait. Ikaragarrizko presa hori, seguraski, are ikaragarriagoa iruditu zitzaion Madame de Luci, behin eta berriz aipatzen baitzituen, luze eta mindurik, bere pastel eta edari bortxatuak. Izan ere, esperoko zuen agian oraindik ere pastel eta edari haien nolabaiteko ordaina, zergatik, bestela, ilunabarra izanik, azpimarratu behar zuen hainbeste haien presa, ez da noski harritzekoa izango jendilage hori ere txeratzerakoan presaka ibiltzea, ibai zabal bat jalupa txikietan gurutzatu beharra dagoenean, ekaitzak mehatxatzen duenean eta gaua hurbildenean esan dut, ez baitzen oraindik haua. Ilunabarra baino etzen gizatxarraien presa gaiztoak Madame de Lucen begi zuhurrak iraindu zituztenean. Baina esan digutenez, arratsalde hartan bertan, Madame de Lucek, eta oro bat haren seme zaharrenak, emakume baten garrasiak entzun zituzten ostatutik bertan. Eta ze hitz erabiltzen du Madame de Lucek garrasi horiek entzun ziren arratsaren garaia izendatzeko. Ilundu eta handik gutxira dio, baina ilundu eta handik gutxira gutxienez, ilunda. Eta ilunabarra edo era berean da oraindik egun argia. Hortaz, aski garbi dago gaizkile taldea barri erduruletik alde egina zela Madame de Lucek arrasiak entzun baino lehen, eta naiz eta, aitorpenaren kontakizun guztietan. Modu berezian baina beti modu berean erabiltzen diren adieraz molde horiek. Neronek zurekin hizketan erabili ditudan bezalase. Desadostasun horri buruzko hitzik ez da atera. Oraingoz, egunkarietan, ez da poliziako funtzionarioen idatzietan ere, argudio bat besterik ez diet erantziko orain artekoei aldea zelako ideiaren kontra, baina oraingo hau, nire ikusmoldean behintzat, erabakigarria da, sari eskuzabala eskaini delarik, eta barkamen osoa erabateko frogaren bat aurkezten bada, ezin pentsatu da, inondik inora, gizatxar talde bateko kideren batek, edo edozein taldetako kide batek, ez zituela bere lagunak aspaldian traizionatuko, jendilaie klase hori. Sariaren desiraz baino areago, eta baita ies egiteko nahiaz baino areago, traizioaren beldur izaten da. Lehenbaileen egingo du berak traizioa, besteek berari egin ez diezaioten. Sekretua ez zabaltzea, horixe da hain zuzen ere, sekretua delako frogariko berena. Hasiera. Gertaera ilun honen izugarrikeriak gizaki bizi batek edo bik bakarrik ezagutzen dituzte, eta jainkoak. Labur ditzagun orain gure analisi luzearen fruitu eskas baina argiak. Iritsi gara ondorio ziur batzuetara, edota zoritxarreko istripuren bat gertatu zen Madame de Lucen sabaipean, edota maitale batek hil zuen neskabarri erduruleko arboladian, edota zenduaren lagun min eta eskutukoren batek. Pertsona horrek larruazal iluna du. Larruazal horrek, gerriko zerrendaren lotura moduak eta txanoko singola lotzen zuen marinel korapiloak,
Itsasgizon bat seinalatzen dute. Gizon hori zenduarekin lotzen zuen harremanak. Mari neska alaia baitzen baina ez gaiztoa. Marine larruntaren mailatik gainekoa zela adierazten du. Ideia horren berorren aldekoak dira egunkarietara iritsi diren gutunak, ongi idatziak baitira. Lehen iesaldiak. Le Merkurik aipatzen zuenak. Zorigaiztoko neska etxetik alde egitera bultzatu zuen itsas ofizialarekin lotzen du bigarren desagerpeneko itsasgizon hau. Eta horra non datorkigun, unerik egokienean, gizon azalilun horren aspaldiko falta. Barka, baina etenaldi bat egingo dut hemen gizon horren larruaren kolorea dela ta. Etzen belztasun arrunta, Balentzek eta Madame de Lukek, biek. Ezaugarri hori bakarrik azpimarratu dute eta, baina zergatik ez da agertzen gizon hori. Gaizkile taldeak, hilote du. Hala bada. Zergatik agertu dira neska hilaren aztarrenak baina ez gizonarenak. Bi erasoaldien gertalekuak berbera behar zuen izan. Eta non dago gizonaren gorpua, modu berean egin bide zituzten hiltzaileek bi goputzekikoak. Baina pentsa daiteke gizon hori bizirik dagoela. Eta ez duela bere burua ezagutarazi nahi. Hilketaren errua egotziko ote dioten beldurrez. Orobat pentsa daiteke ideia hori darabilela buruan hain berandu. Marirekin ikusi zutela agertu baita aitorpenetan. Baina horrek ez zuen eraginik batere gertaeren unean. Errurik abeko pertsona baten lehen burutapena erasoaldiaren berri ematea izango zen, eta gaizkileen bilaketan lagundu. Izan ere, horixe komeni zitzaion, ikusi egin zuten neskarekin. Harekin gurutzatu zuen itsasontzi zibaia, ergel batentzat ere, hiltzaileak salatzea izango litzateke susmo txarretatik libratzeko modurik seguruena eta bakarra. Ezin imagina genezake, zoritxarreko igande gau hartan, errugabe eta aldi berean doilorkeriaren eziakin. Hala ere, hori baino ezin dugu pentsatu, bizirik bazegoen, hiltzaileak nola zetzituen salatu ulertu nahi badugu. Eta zer bitarteko dugu guk egiara iristeko. Aurrera egin ahala, bitarteko horiek ugaldu eta zehaztu egiten direla ikusiko dugu. Azter dezagun CSE bukaeraraino, lehen iesaren auzia, jakin dezagun osorik ofizial horren istorioa, zertan dabilen orain, eta zertan zebilen hilketaren unean. Aldera ditzagun arreta egunkarira bidali diren gutun guztiak, errua gaizkile talde bati egozteko sedea zutenak. Hori egin ondoren, aldera ditzagun gutun horiek, estiloari naiz eskuizkribuari berari dagokienez, lehenago goizeko egunkarira bidali zirenekin, menneen erruduntasuna hain gogor azpimarratzen zuten haiekin. Eta hori guztia egin ondoren, aldera ditzagun ostera gutun horiek guztiak ofizialak berak idatzitakoekin. Saia gaitezen, Madame de Luki eta haren mutikoei behin eta berriz galderak eginez. Eta baita omnibusaren gidariari ere, Balentzi, gizon azalilun horren itxura fisikoaz eta jokamoldeaz beste zerbait jakiten. Galdeketak, grebetasunez eginez gero, nahita ez eskainiko digu, puntu jakin honen, edo besteren, inguruko informazioa, erantzuleek berek badakitela agian konturatu ere ez direna. Eta ondoren gabarrazainak ekainaren 22ko astelehenean hartu zuen txaluparen arrastoen bila abiatuko gara. Bertako langileekaren berri jakin gabe atera baitzuten txalupa hori gordetegitik. Eta lemarik gabe, gorpua aurkitu aurreko uneren batean. Behar bezalako arduraz eta pazientziaz jokatzen badugu, nahita ez aurkituko dugu txalupa hori. Izan ere, hartu zuen gabarrazainak ezagutu dezake. Eta horrez gainera, eskura dago lema. Errudun sentitzen eztenak belaontzi baten lema ez zuen besterik gabe galduko. Eta eten labur bat egingo dut hemen, galdera bat egiteko. Etzen iragarri txalupa hori hartuko zenik. Eskutuka hartu zuten gabarren gordetegitik, eta eskutuka eraman zuten. Baina jabeak edo patroiak, abisurik izan espazuen, nola ziakin zezakeen astearte goizerako non hartu zen asteleenean txalupa. Ezpada pertsona horrek loturaren bat duelako itsas armadarekin, gauzarik txikienak. Herriko albisterik sumeenak, jakinarazten dizkion harremanoikoa. Bere zama ibai ertzera arrastaka daraman hiltzaile bakartiaz mintzatu naizenean, esan dut litekeena dela txalupa batez baliatu izana. Hala, pentsa genezake mariroie txalupa batetik bota zutela uretara. Hala gertatuko zen noski, nekez utziko baitzuten gorpua ibaiertzeko ur sakontasunik gabeetan. Biktimaren bizkarreko eta sorbaldetako marka berezi horiek txalupa baten ondoko egurrak gogorarazten dituzte. Gorpua zamarik gabe aurkitu izana orobata ideia horren aldeko. Ibaiertzetik bota balute, zama erantziko zioten. Zamaren falta esplikatzeko argudio bakarra dago. Hots, hiltzaileari etzitzaiola bururatu zamaren bat izan behar zuela, eskura gorpua uretara bota baino lehen. Gorpua uretara jaurtikitzeko unean, konturatuko zen noski bere arduragabetasunaz. Baina orduan ez zuen erremediorik.
Edozein arrisku hobea zen ertzemadarikatura itzultzea baino, bere zama beldurgarritik libratu ondoren, abiadan joango zen hiltzailea hirira, han lehorreratuko zen, portuko etxola ilunen batean, baina txalupa ordea, lotuta utziko al zuen, larriegi ibiliko zen txalupa lotzen eta hasteko, areago, baldin portuan lotzen bazuen, bere buruaren kontrako froga ari zela han jartzen irudituko zitzaion. Ura lehenbaileen begi bistatik kentzea izango zen barrutik etorriko zitzaion gogoa, alegia, krimenarekin zerikusia zuen gauza oro ahalik eta urrutiena eramatea. Portutik ihes egin nahi zuen, baina erotuta ere ez zuen txalupaan utziko. Bere gisara joaten utziko zuen seguraski, jarrai diezaiogun irudimenari. Biharamunean, izu laborri ezin eramanezkoak hartuko zuen gizon doilor hori, ikusi zuenean txalupa hartu egin zutela, eta bera egunero joaten den leku batera eraman zutela, egin beharrek, agian, maiztaramaten leku berera. Hurrengo gauean, lemaz galde egitera ausartu ere gabe, txalupa hartzen du. Non dago ordea txalupa lemagabe hori. Horixe da aurkitu behar dugun lehen gauza. Txalupari buruzko aurreneko datua izango da gure arrakastaren abiapuntua. Txalupa horrek gidatuko gaitu. Sunditurik utziko gaituen lastertasunaz, zorigaiztoko igande gau hartan erabili zuenaren gana. Erantzunaren atzetik etorriko da, eta horrela aurkituko dugu hiltzailea, onaino iritsita zehaztuko ez ditugun arrazoiak direla, eta irakurle askori agerikoak irudituko zaizkiola segur gaude ordea. Eskuetan dugun eskuizkributik, Duponek lortutakoari muturitxuraz meari jarraitzen zaien zehetasunen partea ez argitaratzen ausartu gara. Komenigarria iruditu zaigu ordea labur adieraztea lortu zela desiratzen zen emaitza. Eta orobat iruditu zaigu, gauza egokia azpimarratzea zintzo bete zituela prefekturak. Gogo handirik gabe ordea, Dupon jaunarekin egindako itunaren puntuak. Ondorengo hitz hauekin amaitzen da Poe jaunaren artikulua. Zuzendariak, ulertuko da noski kointzidentziez mintzatzen naizela, eta ez bestez, nahikoa behar dute gai honi buruz lehen esan ditudanak. Bihotzean ez dut nik Federik naturazkaindikoan, izadia eta haren jainkoa bi direla. Horrelakorik ez du ukatuko pentsatzen duen gizonak. Bigarrenak, Aresek sortua baita, bere nahierara mendera edo alda dezakeela aurrenekoa, hori ere ezin eztabaidatuzko gauza da, bere nahierara esan dut. Zeren borondateari baitagokio auzia, eta ez, logikaren eroak erabaki duen bezala, botereari. Kontua ez da jainkoak ezin dituela bere legeak aldatu, baizik eta irain egiten diogula aldaketaren beharra bururatzen zaigunean. Lege horiek, jatorrian, etorkizunean izan daitekeen gertakizunak oro agertzeko moldatu ziren. Jainkoarekin, dena da orain, berriz diot, beraz, kointzidentzia direlakoan. Ez bestela, mintzatzen naizela gauza hauen gainean. Eta areago, ikusiko da kontatzen dudan honetan parez pare joan direla Mary Cecilia Royers, zoritxarrekoaren patu hori ezagutzen deneraino eta, bere historiaren une jakin bat arte, Mari Royetarena, eta parekotasun horren zehatza hain da zoragarria non aztoratu ere egiten baita arrazoimena. Hori guztia ikusiko dela diot, baina ez dadila une batez ere pentsatu. Aipatu den, une horretatik aurrera istorio triste hau kontatzen jarraitu eta inguratu duen misterioaren askabideraino iristean, parekotasuna luzatzeko asmo ezkutua dudanik. Oro bat, ez dut hemen adierazi nahi griset baten hiltzailea aurkitzeko Parisen hartu ziren neurriek, edo antzeko arrazoi bideetan oinarrituriko edozein neurrik, antzeko emaitzarik ekarriko zutenik. Zeren, ideia horren bigarren parteari dagokionez, kontuan hartu beharko bailitzateke kasu batean zein bestean gerta zitezkeen aldaketa txikienak ere kalkulu guztiz okerrak ekarriko lituzkeela, gertaeren bideak elkarrengandik guztiz aldenduko lituzketenak. Hain zuzen ere, aritmetikan bezalase, berez eta bere horretan hutsala izan daitekeen errakuntza batek, sor baitezake luzarora, prozesuaren puntu guztietan biderkatuz, egiatik oso urruti dagoen emaitza, eta lehen parteari dagokionez. Ezin dugu bistatik aldu aipatu berri dudan probabilitateen kalkuluak debekatu egiten duela parekotasunaren luzatzearen ideia oro. Parekotasun hori egin eta zehaztu den bezala, proportzio berean debekatzen du zabaltzea, sendotasun erabakigarriaz. Proposizio bitxi bat hau, matematikaren alorretik kanpo dagoen pentsamolde batera garamatzala ematen duen arren, osorik matematikariaren adimenak bakarrik uler dezakeen horietakoa. Gauza zailagorik ez dago, adibidez, irakurle arrunta konbentzitzea baino dadoetan dabilen batek, bi sei elkarren ondotik ateratzea aski arrazoi dela apustu egiteko, ziurtasun osoz, ezetzatera 6. saioan, adimenak berehala baztertzen ditu era horretako iradokizunak. Ez da onartzen eginak diren bi botaldik eraginik izan dezaketela,
Etorkizunean baino existitzen ez diren botaldien gainean, seia ateratzeko aukerak beste edozein bezalakosea dirudi, alegia. Houtsutsik dadoekin egin daitezkeen beste botaldien eraginaren mendekoa, eta iritzi hori hain dago zabaldua. Non kontra egiteko saioak sarriago hartzen baitira mezprezuzko irribarre batez errespetuzko arretaz baino. Hor dagoen errakuntza kaltegarria ere izan daitekeen errakuntza handia. Ez naiz saiatuko lan honek dituen mugen barruan agertzen. Eta filosofiaz ezer ere dakienak ez du esplikazioen beharrik. Aski izan bedi esatea. Arrazoiak egia xehetasunetan bilatzeko duen joeraren bidean sortzen diren hutsegite konta ezin horietako bat baizik ez dela errakuntza hori.